Gabon, hemen gaude, Hernaniko Galarreta pilotalekuan erremontearen katedralean. Iritsi da eguna erremontariren 3. denboraldiaren lehendabiziko saioa ikusteko eguna. Ea aurreko biak bezain arrakastatsua izaten den. Elena Azpeitia, Gabon. Gabon, enigo 6 bikotek hartuko dute parte erremontari saioak hartuko duen Sagardoaren txapelketan, denek denen kontra jokatuko dute, ligaxka bat izango da, astelehenetan jokatuko da, orotara 7 jardunaldi, 4 onenak sailkatuko dira final aurrekoetarako eta finala ekainaren 12an jokatuko da. Guen asmoa, betikoa, zuek etxean zaudete, baina kantxa barruan sartu nahi zaituztegu, kamera jarri ditugu eta pelotarien abiadura zenbaterainokoa den ikustea nahi genuke bertatik bertara. Bestalde mikroak ere badauzkagu jarrita eta pelotarik euren artean eta portilleroekin dauzkaten elkarrizketak behar bezala zehatz mehatz entzuteko aukera izan ditzagun. Bueno, eta edizio bakoitzak ekarri ditu berritasunak, eta noski hau etzen gutxiago izango, eta berritasun askorekin dator, eta bat aipagarria denen ahotan dagoena. Adimen artifiziala erabili dute pertsonai bat erremontari virtuala sortzeko. Ikus ezagun, berak aurkeztuko du bere burua. Kaixo, babesle, erremontari, kazetari, lehenik eta behin, eskerrik asko biztia ematea. Hemendik aurrera, erremontari txapelketako ikurra izango naiz. Azalpen oro, hemendik aurrera, nire kontu. Hortaz, orain, erremontari txapelketako xetasunekin hasiko naiz. Lehenik, erremontariren ligaxka, halakoa izango da. Jokalari edo erlari guztiek denean auka jokatuko dute. Eta adi, orain datorreta lehen nobedadea. Partidak zet formatuan jokatuko ditugu aurreneko aldiz erremontearen lehen mailaren historian. Arauak honako hauek izango dira. Hasiera batean, 15 tantuko bi set jokatuko dituzte bikoteek. Bikote bakoitzak set banaia irabaztez gero, 3. seta izango dute. Hori da, 5 tantura jokatuko da 3. Partidaren irabazlea zein den zehazteko. Lehenengo bi setak irabazita, 4 puntu jasoko ditu gerlari bikoteak. Lehenengo bi setetatik bat irabazi eta 3. irabazita, aldiz, 3 puntu. Lehen bisetetatik bat irabazi ezkero, puntu bakarra. Set bat eskuratu gabe, noske, 0 puntu. Gainera, kiroltalka hauek, eta egaten gau horretan bertan ikusgai izango dituzue. Astelenero, 10 aurrera, hain justo. Hemen da zuokin, erremontari. Erremontari virtualaren atzean ordu askotako lana dago eta ikusiko dugu zer esana eman du orain arte aurrerantzean ere ea ematen duen. Erremontea bizirik dago eta ea guztion artean berri indartzen dugun. Erremontea zainetan daramaten gure bi adituak hementxe dauzkagu, Matxin Bigarrena eta Gaztelu, Gabon biei ere. Gabon. Bueno, Elena, iaz porra egin genuen, kiniela egin genuen, aurten ez dakit, egiteko motibo hori badaukagun. Bueno, ez dakit motibo hori daukagun inigo, eta ez dakit nik ze gertatu dan pasaden urteko afari horrekin. Okerrezpanago bi hauek elkarri afaria jokatu zioten eta? Bai, bueno, Iñaki, irabazi, baina barkatu indit. Nik uste nuen Manuel aztuta zeola, baina gaur gogorati arazi duzu eta espero dut afario egingo dula euren baten. Bueno, aurtengo iaz bina bikote aukeratu zenituzten, aurten bakarra aukeratzea esango dizugu, bestela bien artean 4 aukeratu eta ez baduzu asmatzen esango dute, ze aditu dauzkaten Euskal Telebistan. Bana aukeratu zuzu bazpere. Earki, bueno, nik dudak zeuzkiat, zaharretiko gaztetiko, eta Urrizan Martirena bikote bikaina irutsustak, eta ansa zaldua gazteke bai. Eta zaldua, bueno, oain txapelketa irabazita zetorrek gaztena, eta joko honakin ikusi jat, eta gaztien alde inberdit. Ansa eta zalduen alde. Oso ongi. Nik berriz usteet aukera uzten diozola eta txapelketetan nik Urrizakin dauketen fedekin, eta bikote ona osatzen dula usteet Martirenakin, sakatzaile ona da, eta lan ona ingo dula, eta berriz Urrizan alde jokatuko dut ba. Bueno, aipatu dute, arauak aldatu egin dituztela, ez da betiko 30, 35, 40 tantora jokatutako partidarik izango, setak, labur, zer iruditzen? Bueno, ikusitxu bai zesta puntan da eta palane jokatzen, eta nik uste jate gu partiura ohituta getxeudek, bueno, guain arte izendek korredorekin da diru jokatzen, da diru goi nola defenditu eta ez dakize.
Baina nahi irutztak ikusleguantzako eta partidu bai eta punturi honek bizitasun gehiago emate jola. Iñaki? Bai, eta gero nik ikusetena da behintzat, partidu ez dela puskatuko baliz aurreneko seten bigarren aukera bat daola, eta beti biziek gelditzen dela, bentaja handi xamarra hartu ezkeo hasieratiken, 10 tantoko bentaja hartu eta partidu bat bukatzen da, eta bigarren seten aukera da orduan, bi itzulitara jokatzen den txapelketa bat bezala ikusten dut, eta 3. aukera batekin. Ederki aurkezpena egin dugu, gereago segiko dugu. Orain pelotariak zeintzu diren eta botilerek lagunduko dieten botileroak ere zein diren. Lehen da bizi, Urriza eta Martirena ikusiko ditugu, hain zuzen ere Iruñeko Mutila orain arteko 2 edizioetan irabazlea izan da, aurten aldatu egin diote atzelaria eta berea izango ditugu, Elena Azpeitiaren aldamenean, beraiekin hitz egin eta nola begiratzen dioten aurtengo lehiaketa hori jakiteko. Hortxe ditugu, elastiko gorria jantzita, buruz-buruko egungo txapelduna, palmares aberatsa oso, denetan gehien irabazi duena gaur egungo pilotarien artean. Javi Urriza, Ibai Martirena eta Sebe Arcelus. Gabon. Gabón. Bueno, Javi, decía Gary Lineker que el fútbol era un deporte que jugaban 11 contra 11 y siempre ganaban los alemanes. ¿El remonte es una modalidad que juegue 1 contra 1 o 2 contra 2? ¿Casi siempre gana Javi Urriza? Bueno, no, la verdad que no. Siempre digo que muy contento, ¿no? de cómo se están dando los resultados, sobre todo en los últimos años, especialmente en los campeonatos. Bueno, vamos a ver si hacemos bueno el dicho y conseguimos una chapela más, arrancamos con toda la ilusión del mundo y a tratar de dar el mejor nivel y ojalá podamos cumplirlo. Ibai Martirena, Gabon. Berdin. Zerrekin duzu? Itxura guztiz aldatuta ikusten zaitugu eta? Bueno, bakizu kirolerako entrenatu indut, kilo batzu jitsi gara izan ditut, ez? Kilo askotxo edo? Bueno, goza pasadut pixka bat, ez du gustoko izaten baino, pixka pasat eta baino ongi bai. Ja, txapelketa doktor honetan sartu jate eta aukera honekin, hola zainduta eta aldaldeko partidak atatzen diren. Sebe Arcelus, Gabón. Gabón. Pasión, afición y amistad. Decías que eran los 3 ingredientes que te mantenían vivo en el remonte y veo que no has perdido ninguno de los 3. Así es, Elena. Así de grande, las 3 cosas. Bueno, otro remontari más. Esta vez con Ibai Martirena va a jugar Javi Urriza. Cuéntanos qué características tiene el zaguero que esta vez va a jugar con Javi y qué le vas a pedir tú, ¿no? Concretamente en la pareja. Es un pelotari joven, con mucho poder y un gran saque, que pide paso y que tiene una oportunidad importante y con quién mejor que con el gran Javi Urriza. Hirukote hauek alorrenaren izenean jokatuko dute, izan ere, aurtengo erremontari lehiaketa, sagardoaren txapelketa ere izango da, eta aurten berria da babeslea, alorrenaren izenean jokatuko dute, eta ondoren bigarren hirukoteari zabalduko dizkiogu ateak. Hain zuzen ere, Oialume Zarraren izenean, Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. arituko dira, eta iazko botileroa izango dute gainera, Juan Carlos Intxauspe. Hementxe da hirukotea, iazko hirukote berbera, bakarra da gainera, beste guztietan aldaketak izan baitira, eta lehen da bizi, Urnietarrarekin hasiko gara. Ander Goikoetxea, nola iritsi zara, behar bezala, sasoian, beste finale matera iristeko asmoz, iazko arantza ateratzeko moduan? Bai, ondo, azkenean lehen partida batzuk eta jogatzen daia, eta gogotxu, txapelketa hontan parejetakoan finala galdu ginen, da arantza hori ateratzeko gogoz. Endika Barrenetxea, Gabon. Gabon, bai. Bueno, zure palmaresean ia dena irabazita zaude, eta betikoa, sagardoaren txapelketa falta zaizu, eta ia urteroko galdera. Aurten bai? Nahiko nuke. Esan duzun bezala, nik uste lehen urtean baita berdina komentatu genula, eta ia inoiz baino urteago iritsi ginen, zeba final aurrekotaino iritsi ginen behintzat, eta bueno, aurten albaldin badeu, puntu hortaino, eta berroi ere pasatzen deun, eta lehengo aldiz, sagardoaren txapelketako finalean ere egotea daukaten. Bueno, botilero berbera izango duzu, iazkoa, Juan Carlos Intxauspe, Gabon. Kaso, Gabon. Bueno, pasen urtean esan zen egun irabaziko zutelako antzinela, beste botilero ona zutelako ere, bai? Bai. Ze gertatu zen pa? Aurten ez da hori pasako. Osea, que ja ikasi deu pixkat eta orduan aurten ja seguru irabaziko dugu.
iazko esperientziarekin, beraz? Claro, ikusi dutugu fallo nun dauden eta urten ja, seguru. Ederki, eskerrik asko eta zorte hon, Hirukote. Eskerrik asko. Ea, emaitza hobeak lortzen dituzten, iaz atarian gelditu ziren finaletik eta saietuko dira aurten urrats bat gehiago eman eta final nagusian sartzen. Hirugarren, Hirukotea hain zuzen ere Petritegikoa izango da, Kemen Aldabe, Xabier Azpiroz eta Oskar Urrutia, hiru nafar gerturatuko zaiztugu une batetik bestera. Iaz bi pilotari hauek jokatu zuten, bakoitza beste lagun batekin, baina Oskar Urrutia berria da aholkulari lanetan, naiz eta erremontarin inoiz ikusi izan dugun galtza zuriak jantzita. Gabon, Hirukote! Gabon! Bai, Gabon! Bueno, hemen bikote sendoa dugu, kanto guztiak garesti saltzen dituena, baina behar bada Kemen eskatu izan dizugu, behin baino gehiagotan gehiago arriskatzea, esatea seguru asko egitea baino erresagoa izango da. Bai, aspaldi asnitzen horien zuten, ezkerpata gehiago ikutu behar diala, ez da nere jokue, ez dago erreztasun eriteko, aber txapelketa honetan aurrekotan baino pixka gehiago ikutzeten, da tantok bukatzen hasten izen, behingoz. Xabier, Gabon. Bai, Gabon, bena. Bueno, iritsi berria zinen pasaren urtean, pixka bat frontoi luzera egokitzeko eta bar, bueno, etorri berria, baina orain ez dago aitzakiarik aurtengo txapelketan, edo? Ez aitzakia ez aurreko urten ere etzeon, nik uste dut aurreko urten ere txapelketa ona egin genuela. Hori, nik uste momentua direla, orain ere, bueno, ez nago nire momentu honenean, sakea medio, nik uste. Baina, bueno, gero, esan duzen bezala ez da, nik uste dut bikote gogorra egiten dugula eta tantoa guri egin behar zaigula. Laguna zarete gainera, kuadrilakoak eta pentsatzen dut kantxa barruan ere kimika berezi izango duzuela, edo? Bueno, honeako edo txarreako, baina, nik uste du, kimika euki dezakeula. Eta nik uste dut hori erakutsi behar dula, ez da? Kantxa barruan, inolako eskinei gezuzten, eta esan dugun bezala, tantoa gogortu. Eta hori izan behar da gure jokue. Ondo moldatuko gea. Tira ala espero dugu. Oskar, zeuk ere lagunduko zu, Gabon. Gabon. Bai, ni saiatuko naiz laguntzen, aduten gehiena, eta nola digon txapelketa. Bueno, erremontari saioan behar bada jokatu zenuen zuk zure aspaldiko partidurik handienetako edo? Gogoko duzu. Txarri mina hartu zuen, eta orduan niri patu zuen ordezko, eta oso partiduna aterazean, baina irabazien ginen, eta konten. Ederki zorte hon, hiruroi ere, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Kantxaren kanpo aldetik saiatuko da, Saldia Estarra bere bi mutilei laguntzen, batzutan gauza teknikoak esaten, bestetan animikoki gorakada ematen, erantzun ona espero dute, eta laugarren Hirukotea aurkezteko asmoz ginen, baina ez da Hirukotea izango, baina segurola binakako aurrelari txapelduna etorriko da, baina ez bere atzelaria, ez eta bere botoilera, Aizarna Zabalgoak, berak esan beharko digu, zergatik utzi duten hain bakarrik, Gabon bainat? Bai, berdin. Gertatu da? Ez dakit, ni ointxe terrorez guztu barraren txak izan dira, oia nola gaixo uste dengoela Juanena eta bestia etxabena ez dakit, izarra. Eza bere gaixo dagoela uste dut. Kasualia dira. Bakarrikan egon naiz da, hola xe. Alare gaur ez dakazue partidurik eta gaitzerdi, etorriko dira, etorri behar dutenean. Bai, hori da gaur ez dago partidik eta urrungo azten eukiko dela pintatzet eta gogotxu. Bakarrik ekiteko ere lan zailxamarra bestela, edo? Bai, uste bat, bakarrikan bi kontraren neko lan izango jau da bat egin zezanik ez dago ez. Bueno, lehen edizioan tanto bakarrera jokatu geharatu zinen, finaletik tira iaz salto bat egintzen nuela esan zenuen, aurten ze, bainat, apendizitis ahaztuta, eta ze helbururekin? Helburua betikoa, txapela iraztia, baki oso bikote gogorra dauela, eta zaila izango ala, baina, bueno, mitzak izentako dut, eta ni ondo nau, eta zozeite dut. Larrañagaren baja. Bai. Txapelketan, binaka txapeldun izan zineten elkarrekin. Bai, azkenen Larrañarekin, konfiantza eta zeak gehiagoakat, Juanenekin azkenen partida asko estitutin. Baina, bueno, Juanena bea pelota egona da, ni usteet bilako frenteroko behar eta pareja ona indaitula. Eskerrik asko, bainat, Elena, iaia esan gabe utzi dugu, baina Larrañagak ez du parte hartuko, aitatasun baja hartuta dagoelako, eta ura ere kanpotik arituko da seguru asko begira eta bultzaka. Bai, eta pena izango du seguro ez, tira atzelari handienetakoa da,
erremontari saio honetan, eta gainera sasoi betean zegoen, bainaka irabazita, eta, bueno, baina, badaude lehentasun batzuk, hoietzen artean aitatasuna dago, eta hori dela eta aurten kanpotik ikusi beharko du saioa. Animo bainat. Bai, eskerrik asko. Aritz Joaneneak arazo batzuk izan ditu belaunean, medikoaren gana joan behar izan duen behin baino gehiagotan, baina osatuko delakoan, prest izango da aurki, bere aurrelariari lagundu eta saiatzeko ahalik eta emaitza onenak lortzen. Azken aurreko bikotea eta euren laguntzailea gerturatzen ari zaizkigu. Lehen Imanol Antzaren aldeko apustua egin du Manuel Agirrezabala Matxin bigarrenak, berarekin zaldua eta Igor Sarasua. Hirurak ere aurreko edizioetan ikusi izan ditugu, ez elkarrekin, baina bai beste lagunekin. Hone, Manol, zer moduz? Du ere belaunekin arazoekin ibili zinean, aurreko txapelketaren atarian, animikoki, buruz? Ba, bueno, guen gontan ez da baitzakik, ez? Egile esan, azken aldi nahiko horratxoan eukiet belauneko lesio aldetik, eta ez dakata hitzakik ez parejakin, ez fisikoakin, ez entrenatzaileakin, hasi oso guztua. Ibon Zaldua, Gabon. Gabon. Bueno, animoz eta sasoiz ondo iristen zara berria, txapelketa irabazi berria, jokoz ondo eta Imanolekin. Bai, gustora, ez? Azkenean joko aldetikan konfiantzakin nabil, gero gaina Imanolentzat jolastean eretzat ilusio handia da. Txikitatik elkarrekin ibiliga erremontean, lehenengo aldia profesional mailan txapelketat elkarrekin jokatze deula, eta gaina aholkulari bezala Igor dakagu, txikitatik erakutsi ziguna jokatzen, beraz, txapelketa disfrutatzen lehenengo gauza. Lehen edizioa irabazi gintzen nuen, Javi Urrizarekin, eta orain erronka Imanolekin irabazte izango da. Bai, ilusioa bintzat, izugarria ingozian, ez? Berarekin txapelatea realizatea, eta aber gertu gabiltzan bintzat. Igor, ze aukera ikusten dizkiote zure bikoteari? Bueno, urten bitako batekin finala aiatu ginen, eta urten, gutxinez oibitia behintzat. Bai, zu ere ilusioz. Bai, esan du bezala, beti, aspaldigatik ezautzegean pareja bat, irurok aspalditik ezautzegea eta ilusio handiakin. Ederki, sorterik onena zuei ere, eskerrik asko. Esker. Baizuei. Aburuza ordezkatuko duen hirukotea agortu eta azkeneko hirukotearen gana joko dugu. Gurutetaren izenean jokatuko duten bi pilotariak eta euren aholku emailea berehala etorriko zaizkigu. Josetxo Ezkurra, Aritz Zubiri eta Oñatz González. Nafarrak biak, Donestebeko aurrelaria, Goizuetarra bigarrena, eta Gipuzkoarra Oñatz González. Hementxe dira, hirurak. Josetxo, Gabon. Bai. Bueno, hori hemendi 2010era itzuli zinenean behar bada, gaur egun emaitza hobeak izango zenituela pentsatuko zenuen, eta behar bada, hau, aukera ona izan liteke, emaitza hobeak lortzen hasteko. Bai, egia da, ez? Azkeneko txapelketetan ez du nire maila guztiz erakutsi. Aurrekortean ere lehenengotan kalera, binakoko txapelketan azken ere bai. Eta, oraingo txapelketan aukera berria, lehen urteko txapeldunarekin, aber aurten ere berak txapela errepikatzen duen, eta nik aspaldiko partez batera ematen duten. Bai, Aritz Zubiri, Gabon. Gabon. Pasen urtean esan zenuen urte gogorra izan zela zuretzat ilusioz pixkat buelta emateko eta zer da eta txapela irabazi zenuen. Pizgarri izan zen erabat zuretzat erremontari saioa. Aurten nola iristen zara berria txapelketan final aurrekoak etzen dituen jokatzerik izan, hor zuntza usturaren bat edo, nola zaude? Bai, ongi izan zuen bezala zuntza ustura bat eukin nun. Txapelketa bukatzik anenun izan du, baina ongi rekuperatuta gaude, indar berriuta, eta tako handikin, txapelketa honei ekiteko. Oñatz, Gabon, zeuri ere, oker ezpanago, zuk debuta batera egin zenuen, Aritz Zubirirekin, zure bidea laburragoa izan da, ez dakit zer dela eta, zergatik? Egia esan, uste dut 3 urte egin ditula, oso esperientzia politia izan zen, eta gero, bizitzan etapak izaten dira, etapa hura amaitu zen, eta, urte batzuen ostean, berriro hemen, sarearen beste aldetik, baina ilusioz. Esperientzia polita erremontari saioan biziko duzuna, eta baita kantxatik kanpo, gaur bertan bizitzen hasiko zarena edo, konta iguzu. Bai, egia esan deia ez ustean jaso nuen, eta gaurko egunare alaxe genuen programatua, gaur nire bikoteak eta nik ospakizun bat indugu, eta esan dezagun hau pixkat postre izan dela, ez?
eta bai, egia esan hemendik aurrera ere bide berri bat. Ezkondu eta galarretara, Inigo. Bai, baimena emango zioten eta ez du zalantzarik egin, hemen bere bi lagunekin etortzeko. Aurrerantzean ere, izan dezazula sorte hon, ea, txapelketak nahi duzen guztiak hartzen dizuen. Bi esker. Elena, bi txapel daudela uste du bakarrik, baina okerrezpan hau hemen asko eskatu dute eta asko geldituko dira batere gabe. Bai, baina hori hona da, Inigo, azkenean, listoia denek ere oso altu dute, eta garbi dago dutena eta ez duten emango dutela, tira, ez, lorpen hori, txapelak irabazteko alegia. 2023ko erremontari hastear da, baina lehen da biziko bi partiduak ikusi aurretik, lehen urteko irudirik esanguratsunak ekarriko ditugu, gogora. Errebotera, eskatu Imanolek. Ezin eta bukatu da. Urrizak eta Zubitik irabazi dute Sagardoaren txapelketa, neurketa bizia orekatua emozioz. Freedom reigns in my veins. I'm a king, never change. Try to take me through the same. We would die for the reason. Fighting for what we believe in. We gon' ride for the rising. Come alive for the freedom. God is a weapon that the few control. Freedom. Lehen da biziko partidan Gerriko Gorriarekin, Javi Urriza eta Ibai Martirena. Nafarrak dira biak, Alorrenearen izenean jokatuko dute txapelketa. Beti gora, ilunpetan, bai dotore prestatu dutela Oriamendi 2010ko enpresakoek, pelotarien jantxaratzea behar bezala ikus dezagun. Lehen da biziko txaloak bereiek entzungo dituzte. Kiniela batean lehen bikote hau entzun dugu. Erremontezaleen kiniela askotan izango da Javi Urriza. Tartean dela jakinda. Aurreko 2 urteetan bera izan da irabazlea. Zalduarekin duela 2 urte eta Aritz Zubirirekin iaz. Gerriko Urdinez, lehen urteko bikote bera, Goikoetxea 5. eta Barrenetxa 4. Gipuzkoarrak dira, aurrelaria Urnietarra eta Hernaniarra atzelaria. Sensazio onak izan zituzten, partida batean baino gehiagotan, atariraino iritsi ziren, baina finalean ez zuten sartzerik izan, euren lehen da biziko xedea aurten, finalean sartzea izango da, eta gero-gerokoak. Ender Moruamendiaraz, epalde lanetan arituko dena, txapa gora, eta berehala jakingo dugu, sakea nork aterako duen. Gorri, Ibai Martirena, estrenako erremontari du huitzikoak. Eta pilotariek esan digutenez, bizi xamarrak dira 6 pelota hauetatik 4 sakeak bere garrantzia izan dezake, ondo miatu dituztelen pilota guztiak, eta zein ezaugarri dituzten, badakite orain saskira joan direnerako. No se puede probar, Anda mucho, estoy atento a rebotes largos, Mándame mucho, Martí. Ahí. Vale, venga. ¿Qué número? Bizilla, Ahí. 127 gramoko pilota, bigarrena. Bai. Lehen da biziko pilotaka da. Venga, Anderre. Ibai Martirenak joko du. Hasi da 2023ko erremontari Sagardoaren txapelketa. Sakea Martirenak, aire erantzun dio, Goikoetxeak eskatu Barrenetxeak, oso zuzen atera zaio pelota, errebesez boterik egiten utzi gabe ondo eraman du Martirenak, gurutzatutakoa Barrenetxeak, aurrelari onena eta atzelari onena, partida berean oso zaila zen, bihurritu datorri behitzaio erabat errebotetik, lehen da biziko tantoa urdin.
Bueno, lehenengo tanto ontameitzan nahi iruditzen da pelota hau asko ibiltzala, Bere hanketa. Bai, pilota politxe, eta tanto politxe jokatu da aurreneko izateko berotzeko ona, eta azkenen, pues bueno, tanto arrebotera bota do Goikotxeak eta Martinenak ezin da partidu ikusi, berda, nik uste gorri, bikote gorrin zehartako bat horre ongo dela, zulotako. Zulo, Martinen arrebote hortan. Hoi da. Ba! Endika Barrenetxea. Urriza. Beti gora atera du hormatik Goikoetxeak. Urriza, pipareta azkarra egin du, Barrenetxeak bazekien, arrisko hori bazuela, abiatu da, baina ez da gara iziritsi, lehen da biziko tantoa gorrientzat, bana. Eta Urriza, nahi iruditzen zaite partidu naseratiken, ezker bat aukituz, arriskuk hartzen hasiko dela, partiduk estela gortu iten die asko, eta kostare iten die, partiduk iraztea, eta hartu arrauzkela arriskuk, tantoa bukatu nahi bado, eta partidu irazi nahi bado. Bai, han aurren zeuki, partidu behin beharra, aurreko kuadrotan. Martirenaren bigarren sakea. Ondo sartu du Orman, eta zuzenean lortu du tantoa atzelari nafarrak. Bi eta bat. Ai, duele. Ánimo. Venga, Hau bander. Bai, Urrizantzago sakatzaile politak, Martinenak asmatzeunen min itegor. Berriz ere, atzelari gorria sake ateratzera. Jos! Hori Goitipera ateratzaio, baina ez du Goikoetxeak sartzeko denborarik izan. Urriza. Barrenetxea, ies egindakoa, baina barruan da. Endika. Harrapatu duen Horma, itxatxita joan da erreboteraino, Bina. Ezkerpar eta earki hartu do ze hortan, Bai. Anguloa nola hartu duen, eta bino pilota bizie da, ernei bine barrekoa. Lehenego tanto ala irituztak. Eta Urrizak guzti malimado, komplikatu Martinen lantzat. Bigarren berdinketa. Gurekin bat oraintxe bertan egin duzuen antzat, ez da ohiko erremonte partida izango, 30, 35, 40 tantora baizik eta set joko formatoan antolatutakoa, beraz, lehen da bizi 15 jokatuko dute lehen da bizikoa, ondoren bigarrena 15 eta gitarakoa jokatu beharko balute, laburragoa izango litzateke, 5 ies egin dio Zabalera Endikari, 3 eta 2 gorri. Pelota azkarra dekau, Bai, eta emandakoan ibiltzen. Bai. Venga, doziok. Eskua botaziok. Mira pilota, Mucho. Zela, Venga. Hor, Javier. Itxutasunez egin du bipareta Javi Urrizak. Bazekiten eskomuturrarekin egin duena egin orduko zer egingo zuen pelota, baina ordurako berandu zen. Vale. Bai, aseratik lehen esan duen bezala Urriza arriskatuz, bipareta earki botado, eta nik uste urdinen jokoan ebai Goikotxeak konturatu erdula, min itea daukela, eta Barrenetxeak dominatzen balimadio, aurrera pilota bilatu, eta min itea berak eba daukela. Golpe bizi horrekin, guain indun bezala, aurrera bilatuta. Barrenetxea, agintzen hasi nahi, ez du lortu Urriza gainditzea, eta orain errebotea Hernaniarraren zat. Martirena, Zabaletik, egarki gurizatu du, sartzeko esan dio, ezin izan du. Urriza. Gara iziritsi da Barrenetxea, botea egin baino lehen. Beti gora gehiagi atiatu zaio pilota, tantua urdinentzat 3 eta 4. Me enganchó el taco la ostra. Martinenak earki ikusi dik, Barrenetxea pelota hoi Urriza pasau inguzula, oso ondo aurreatuek. Baina... Ahí teniendo los dos aquí. Ateko txutiru hau laua. Zazpi jau. Azpixamaren Arture bai. Iru. Eta aurren zeuzkiten gaina aurrelaiak eta beti gorago eman zeok, arrisku kentzeko. Número 3. Presaka. Irugarrengo pelota
erdibideko pelota bat da, ez da oso bizia, eta pelota daukazu hontan lehenengo setean gustatuko litzaiguke ateatzea, hasiera batean ondo berotu arte ez dalako ez oso bizia eta ez oso motela. Hitza bete du, Barrenetxea laugarrenak partida aseran atera du. Eta entzun duzue. Ez oso bizia, ez oso motela. Sakatzaile amorratua da. Endika Barrenetxea eta saiatuko da. Horrekin gaur min egiten, baina Arrizen. Pelota zaila eraman du Martirenak. Barrenetxea. Eutsi Urrizak. Eskatu Endikak. Gazki azkitik. Ondo eritxi da Urriza. Lagundu Goikoetxeak Barrenetxeari. Martirena oso aurrera joan da Urnietarra. Luzea izango da. Gora egin dio Urrizari, baina ondo jarrita zegoen. Anderre barura, ederki jarritako pelota, tanto. Oso ondo. Hor ikusi da, Goikotxea sartu ezkeo, velozia da emango diola, eta mina ikia baukela, berare ohartzen bada hortaz. Bai, pelota bizila dek, eta indarreko zeo Goikotxea, eta guaingon oso ondo, bai defensan, pelota oso zailak enduzeok Barrenetxea beak. Martirenak aurrez, pelota gaizto bat eraman du, baina hori ezinezkoa zen, ordurako gainera, Saskin muturrarekin ikututa zeukan Urrizak, falta adirazia zuen. Epaile nagusiak. Animo. Hirugarren berdinketa. Barrenetxea laugarrena. Urrizak airez. Erasoko pilota du hau. Barrenetxea azteko horman jozai gelditu da. Bien tartean pilota jarri eta antxe lukatu da. Errebotean 5 eta 4 urdin. Bai, hor aurren egin berdik, hemen errebote luziekin pelota hau bizitza maragaina eta eskubilekin bere postura naturalen kriston binea eiteik. Barrenetxeak endikak. Oso ongi kolokatu da kasu honetan, eta pilota oso on hartu du, eta pasain dio gainetiken, Barrenetxearen sakea da. Nahiko egin du, baina botea kanpoan, 6 eta 4 Endikak sakez egin duen lehen da bizikoa. Bai pixanaka, direkzio hartu arte. Eta pilota honekin, bai batek eta bai bestek minen dezake, askatzen bali madu. Zortziko deskantxu horta zuzenian, animo. Vale. Entzun duzu ez, 8. eten labur bat egingo dute, botileuren gana hurbiltzeko eta haiek esandakoak entzuteko. Beste bitanto eskatu dizkio aurrelariari Endikak, aldearekin joateko. Atxeden aldi horretara. Sake gaiztoa zen hau ere, ondo sartu da Javi. Goikoetxea. Venga, atento. Martirena, azpitik. Baita Barrenetxeak ere. Urriza. Goikoetxeak atzeraka joan da. Hoi harrezen du pilota, laxe eskatu diolako. Atzelariak. Altura eman dio Javik eta horri eskerrezio minik egin Goikoetxeak. Bien tartean jarri nahi izan du, Goiti bere ingo dio Endikari. Eramaten saiatu da eta eraman ala ere, ze pelota eraman duen. Moztu orain Urrizak, hori ere bai Endika. Martirena. Ez du angelu harrapatu ez da gaiztotu pilota. Urriza. Barrenetxea. Airez Javi. Eraman hau ere Barrenetxea laugarrenak. Martirena. Goikoetxea. Urriza. Barruan egin du botea. Martirena. Orain arteko tantorik luzena izan da, pelota zaila sartu du Goikoetxeak. Hortxe du, erasoan azteko moduko pilota, nahi baino gora xeago etorri zaio azkenean, ezin izan dio minik egin Urrizak, Antone kagarria. Arnaz ez duka lau pilotariak. Martirena, Goikoetxea, nola edo ala sartu egin nahi izan du Urrizak, ez du helburua lortu, 33 pilotaka da jo dituzte, eta harrigarria,
Barrenetxeak eraman duen erreboteura. Bai, eruditzea eta oso errebote zaila eamandik. Eta geho hoxe, nahi iruiztak pelota hau frontixen hainbeste ez dela teatzen. Geho ondo ibitzek lurren, baina horri dituk, alkar pasau ezin da. Que no esté cómodo de vez en cuando ya le pasarás. Venga, tanto hau, Ander. Tanto egiteko aukerak izan dituzte gorriek. Garrantzitsua da, Ez dira gaizki egitu, baina defensa irmoa erakutsi dute urdinek eta horrek ahalbidetu du. Azkenean tantoa euren zakura erortzea. Bost eta hutseko partziala lortu dute Anderrek eta Endikak. Bost horietatik lau, pelota honekin. Ondo, Martirena. Barrenetxea. Eskatu, enmatera joan da, baina ez du bat egiten asmatu Saskia pilotarekin, huts egin du, 8 eta 4, eta oraintxe ikusiko dugu zer dioten oso presak hasi pilotariek. Hartu jok. Hor segi. Jo bilatu haide, bildurre gabe. Oan aurrea jo naiz, baina itxuka, pelotai segitu. Bai, pelotai beira jundo, porque horrekan, horrekan, baina bilatu, botea hona jokoik, ondo izate. Sakia barruti zeitxukot pixka. Ondo, bai, oan asmatzen, hortzeo koska. Baina bestia reston beti. Le daño a Endika. Está dando muchos pelotazos en su postura. Se está cansando. Vamos a aprovechar eso. Tenemos que intentar cruzar en medio de los dos, que se canse Endika, ya bajará. Pero es importante tú darle un poquito antes, Ibai, para cruzar la pelota, que no sea recto. Y Javi, tú a la mínima que tengas, juégatela con Goiko. Hay que liarle a Goiko. Y que cuanto más de espectador esté Endika, mejor. Está haciendo un gran partido Endika y está sacando mucho. Pero esto le podemos dar la vuelta. Han traído pelotas muy difíciles, tú. Vamos a seguir. Sí. Pero, importante, hay que colocar mejor la pelota en este partido. Bai, eta urrizai pasatzea ere bai, eta beko posturatik rebota lasai, haber txakiteun beraka, Venga, Ander, konzentratuta. Buruakin, ezin dugu bat dutan. Venga, zetan bila, Lehen dabiziko hartu hemena izan dute botileroek pilotariekin, Juan Carlos Intxauspe, ari da, Goikoetxe eta Barnetxearekin, eta Sebe Hartze Luz, Urriza eta Martirenaren aurku emailea. Bostanto lortu dituzte hirugarren pilotarekin eta jakina. Arekin segiko dute. Número 3. Bea, ánimo Marti. Oialume zarreko bikote aurretik, 8 eta 4, Endika, Barrenetxea. Sakean. Oso, azkar etorri zaio Martirenari eta ez du posturarik aurkitu oinak behar bezala jartzeko. Bai, azkeneko tantotan asmatzen nahi da Barrenetxea sakekin mina hundi egiten eta eramaten baldin badure gero aukerako pilota gelitzen zaioa eta hortik gendi partidu egoain arte, Bai, hor gaina, atean zaio gor Martinen nahi azkeneko momentun. Eta ezin izenduik seston sartu. Eta Endikari entzun diogunaren arabera, badazpadare, B plana ere pres dute, alegia min egiten ez da dute, edo errestuan asmatzen balin badurritzak, zabaletek sakatzea, badirudi, pentsatuta daukatela. Baina horren beharrik ez dute, horrela ateratzen ari den bitartean, eta markagailua duguna duten bitartean. 10 eta 4. Seguimos. Irutik 10 zuzen joan dira. Barrenetxearen sakea, aiztoa da oso. Erama Martirenak. Goizino, lasai! Endika. Errebotean lagundu egin beharko dio alduenero. Urritzak. 11 eta 4. Front rebotean bera itxeko. Zuke bilatze bat zu rebotea. Goigoitikan bilatu biherrian. Kostaua edo betikan. Hor bera itxeko. Errebotatzaile batentzako ez du, nahin zailea errebota eure, baino
Hortxe zeugeik, fallo pixkat, Martirenak. Bai, eta gero garbi ekarri du Urdinek zein behar duen, Urdinek sakatzen asmatzen baldin badu Barrenetxeak pasatzea, joango die biek eta Urrizai atakatzea, Martirenai atakatzea. Ba! Barrenetxea, laugarrena. Atera eginda ezker hormat, txartuta, baina, hala ere, Urrizak ez du jasotzerik izan. 12 eta 4. Lehen da biziko set hau oso maldan gora jarri zaie Urrizari eta Martirenari. Hirugarren tantoa du Endikak sakearen bitartez. 4 eta 2 izan dira gorriak horretik, ez? Bai. 10 tanto segidan egin dituzte Urdinek. Hori da. 3 falta dituzte lehen da biziko jokoa ateratzeko. Horretan saiatuko dira, aurkariak ahalik eta gutxien egin dautziz. Hau ere sakea da. Ondo moldatu da eramateko. Martirena. Aire! Eutxi. Uitzikoak. Eraman Endikak. Eta Urrizari. Eta kendu gainera. Etxi Martirenak. Aire! Ba! Ondo gurutzatutakoa. Hau ez, Endika, hau ez. Dios! Oso antzeko bat eraman du. Eta desafioa jarri diogu, baina hori... Sartu inviernon. Zaile, oso zaile. Errebotetik oso gertu, distantzio oso txiki eta kalkulatzeko ere zailtasuna handie. La bestia Ibai Pasagar. ¿También hora 5 o esperamos a después? Vamos a hacer ahora, ¿no? Venga, va. Venga, sí. Martiren, ikustu jo, konfiantza gutxixan marror botea eta, claro, bitakore hoitxik. Bera horren indulako bote. Baina, paciencia. azkeneko pelota gau beharra izendek. Bai, arki gurutzatu du, goitik hartuta. Está perfecto este tanto, Venga, ánimo. Bost. Por abajo no tiene tanto bote. Si vemos que hay que endurecer el partido, es una buena opción. Y si va la cosa mal, pues seguramente la sacaremos. Esan eta egin. Partidoak itxura txarra hartu du bere egintzat eta une zaila hauetan atera egin dute. Hori guzti baino gehiago atera zaio atzeko horma jota Martirenari 13 eta 5. Lehenengo saki harra indik, baina arrezko estik asmau, Martirenak. Vamos a hacer este. Barrenetxeak lehengo pilota plazaratu eta horrekin saiatuko da lehen adina min egiten. Ba! Atzelari Urdinaren sakea. Gendu egin behar paretik Urrizak. Oso sakez. Eramaten ari da Martirena. 3 eraman ditu. Isa honetakoak. Ondo goikoetxea. Atento aire! Errebotea. Ezin. Mucho, Ander! Martirenak 14 eta 5. Meritu ondiko errestoa. Horitzako bi hauan Endika. Gero bere zerrexo ematen duna, pues ezin, eman. Horitzako. Bai, nik eskatu behar nion, bai. Bai, Endika. Venga, bukatu inbehar dugu, Ai. 6 bikote dira urtengo erremontzeri lehiaketa honetan, eta 6 horietatik errepikatu duen bakarra. Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. osatutakoa. 4. pilota. Oso gustoko dute Urdinek, tanto gehientsunak. Horrekin egin bai dituzte, hau ere sakea da. Beti gora ondo Martirena. Laburrantzean gelditu zaio Endikari, baina da ere errebotean jarri. Eraman oraingoa. Jokaldi egiten saiatu da. Oso urruti zegoela Urriza jakinda, baina horrek eta presak egindakoa ez da nahi izan. Zuloa, arki ikusi do, da egia da, hortxe zeukela tantoa, baina ez dote arbezela sartuta. Saca tú la que tú quieras para sacar. Ez pelota igarrezen nahi zuten. Errebote hautako efekture kontragoea mateik eta... Mucho mérito esa bola que has traído, Erresto, la pelota oso zailak eramaten, Martirena. Aurrenekoa. Meritu handikoak. Lehen eta duen aurrenekoa. A ber, sakekin asmatzen pixkat. Lehengo pelota. Bizilla gua. Hau Ander. 5. tanto bakarra jokatu eta beste baten bila jo dute Saskira.
Ibai Martirenaren sakea. Zabale daturri da ezker horma ikutu ondoren. Atento. Bestela. Mucho. Ondo, Ander. Aukera utzi dio atzelaria, baina sartze erabaki. Aire! Martirenaren errebotea Urriza sartuko da jokoan, baina ez du asmatu. Vale. Berriz. Martirena aire zeraman. Gaiztotu ingo zaio gainera, oso gaizto sarera joan da zuzenean. 7 eta 4. Vale. Urrizak izan du pelota bat hor. Bere gunera eramateko pilotaria, baina asmatzen ari izan dituen aukera apur horietan. Ez. Perdona, tenía huevo y no hago nada. Tanto honek asko baliozu Martinen antzate, pixkoa sartzeko, rebote pare batea eman, da piloteoan sartu nilo pilota batzuk, eta konfiantza pixkoa hartzeko, beti olako tanto batzu jokatu ezkeo, dibentzia hundia da pilota nintzat. Eta Urrizak rebote luzi eztik bota nahi. Eta oraingoz erreboteatzen ere, ez dio lagundu atzelariari, naiz eta errebotez ondo moldatzen den pilotaria izan. Aurrelaria izan agatik, bipareta bizia Urrizarena, ondo Goikoetxea. Berriz ere bere tokira nahi zuen, baina oraingoan gehiegi zabaleratu zaio pilota, zuzenean kanpora, eta lehen da biziko jokoa amaitu da, 15 eta 7. Irabazi dute Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. 4 eta 2 atzetik izan dira, baina geroztik partziela ikaragarria izan da 13 eta 3. Bai, aurreneko set ontan ikusi du, garbi, Barrenetxeak zen mine indun sakakin, zin moldatu zibidie Martirena eta Urriza, ez zuen asmatzen, eta, bueno, pues aber bigarren seten buelta emateko gai dien. Bai. Hik esan daika bezala, sakiekin kriston bine indik, eta Urrizak ez dik asmaguan aurren azkeneko tantontan, nahi zoan Goikotxai eragini, baino, kanpo aldaintzeo. Eta aurrenetik beste itxura bat hartu do, nik ikusi otenen bipar eta botadunen Urrizak seitun da gero bipar eta alture botadunen da ematen zuen, hasi bertzula hasieratik jokatzen, baina ez da asmatu. Escucharon un poco. Serenidad. Lasai. Primer yoko de competición. No estamos del todo competitivos. No hemos conseguido suficiente concentración y nos ha arrollado con el saque y lo bien que han jugado los dos, pero ha hecho una exhibición en Dica. Esto ya pasará, las pelotas se gastarán un poco más y nosotros tendremos opciones. Javi, el partido está en medio frontis a cruzar en medio los dos y no estamos colocando bien la pelota, pero tú sí que puedes. A ti te está atropellando un poco la pelota porque está jugando muy bien en Dica. Ponte un poco más atrás, no le sueltes mucho, te basta con medio frontis cruzar al 6,5, si puedes. Javi, tienes que arriesgar más. Esta última, te aplaudo, tienes que jugar así, Javi. Hay que colocar un poco más la pelota y tener muy en cuenta la altura en el frontis. No estamos acertando. O muy alto en el frontis le va el rebote a Indica, o si no, muy baja. Le está dando demasiadas veces Indica, a pesar de que domina el saque, con el saque, le está dando en su postura y tenemos que obligarle a darle de arriba, ¿de acuerdo? Y están jugando ellos muy cómodos porque... Es así, o sea, horrek kentzarren... Martiren ondo izaitio restua gesten, baina geho Indika geskusku azteu. Baina bote honekin zazpia guteketa, ordu lasai. Ia aidealiatza espaitz utzi. Baina aidealiatzek ezen remata, Bai, oandik ez dugu ezkerreko paretik ikutxu, baina rebotean egia nervioso gartzen nahi dela. Anguloa pelota honekin, pizkate anguloa harrapatzabek... Listo. Peatuta juteke, Peatuta juteke, orduan tak, eskaipa eta ikuitu anguloa eta arrast. Eta moitu, bildurri gabe. Sebe Hartzeluz eta Juan Carlos Intxausperen hitzak entzun dituzue, bietako bat berehala izango da, Elena Azpeiteren ondoan. Pelotariak kantxara itzultzen dire bitartean. Gogora ezagun, 7 tanto egin dituztela, eta orain 9 egin beharko lituzketela, minusik izan ez dezaten sailkapenean, beraz, punturik ez galtzeko, ezinbestekoa 9 puntu egitea, baina ez dut uste buruan hori izango dutenik, buruan bigarren setau irabaztea izango dute, lehen da biziko seta galdu dutenek, Lena. Juan Carlos Intxauspe, hasiera ezin hobea, ez da? Oin arte oso ondo dijoa gauza. Bueno, pilota bizi horrekin Indikak sekulako mina egin die aurkariei. Bai, hasiera baten pentsatzen egon Zabalea juteko pentsatu dut, ez zion sakiak entzen, baina bere arma fuertenare hoxe du, sakiatako asbatu du,
Baina arte bintzak gauza ondo ikua. Eta, bigarrenari begira, zer esan diezu, horrela segitzeko edo... Claro, zatezean endika pelota aldatu bera betzertako, ondo aizate honekin da. Orduan bestintzako askotan hori pentsatu berda, bestintzako txarro balima da, baina bia ondo aidanen ez hasi aldaketa egiten. Bai, eta handerri, bueno, hortxe Urriza saiatzen zen, ez, edo saiatu nahian ibili da, pixka bat nahasten hor Ander, baina ez du Nafarrak hori lortu, lehenengo setean behintzat. Ikustea Urrizar ez da bilela bere puntu, no, atletik bestia oso ondo sakatzen nahi da, lakota zaila da, jokun sartzia hola, eta orduan Anderrek egon berdu pixka tanto, porque bipa eta arriskatuko jo, eta hori esan dio, kontu zibiltzeko. Ia ba, ze gertatzen den bigarrengoan, eskerrik asko, Juan Carlos. Gastatuta dago, Animo, Marti! Gastatuta dago. Ale, Lehendabiziko seta galdu duen bikoteak jarriko du bigarren jokoa abian. Ibai Martirenak aterako du. Hormaren bila jonda, gauza arraro egin du pilotak eta nola gaiztotu den hemen bote handia hartuta. Bai, tanto zen, ez? Bai. Ezkerparetan ikiarri gaizkiatea, pikatu bezala indota, zabalean nolatea den, da hemen reboten, ze altura hartu duen. Bai. Sake hona zan hori, Ibai Martirena. Bigarren kantoa zuen sakez, zona ere. Atera egin zaio azken unean indikari, eraman izan du, ez? Bera ere konturatu da. Pelota zabaltzen ari zela. Bi eta huts. Biak sakez. Bota pelota momentu bat. Endikak ikusiko zion horreit oskura. Bai, oskura mato, oskamat. Vale. Venga, Okerrik duenik eta horrekin jokatuko dute hirugarren tantoa ere. Pilota honekin 11 tanto jokatu dituzte. Eta ona izan da, gorrientzat. Urriza, oiti bera, beti gora Anderrek, lana Martirenari jarri nahian. Errebotez eraman, Endika, jaitsi pilota. Martirena, ondo, Goikoetxea sarreztadin. Urriza, eskatu Endikak, baina pasa egin du pilotak ez ustean 3 eta huts. Pilota pixua dau, kortatzen moitzea, besten alden. Kostaitek eta hor Urrizak B-betikan jodik, eta alturia, hemen B-betikan nola jozeun. Eta boti indunen alturia zeitun hartu dik. Besterako hasiera eman diote gorriek, bigarren setari 3 eta huts. Martirena. Zartzeko modua izan du Goikoetxeak eta mire egin du gainera. Hostia, Bat eta 3. Guria, no, era la 3. Zaltzen lau zenbakia lehen bolara hori harpatu dutena. 3 askatu dira. Oso ondo, pelota zu hoi, zeba Javi atzian dao, eta bizi eman da. Guria, 3, lehen hori 3 zan. Bai, pelotaz gara honetan Urrizak ez dik aukerei geuki golpe tiratze gore. Beaz, zenbaterainoko aldaketa izaten duen partidak orain Endikak sakea berreskuratu eta gero. Beratzi eta bateko markagailoa lortu dute hirugarren zenbakia duen pilota honekin. Aurrenekoa luze egia Endikak. Bigarrenean Urrizak sartzeko itxaropena izango du. Sartu da, ondo jarri pilota gainera. Errebote txiki izango da hori. Ez du erantzunik izan. 4 eta 1. Difentzia handia dago, pilota atetik. Bai. Eta pelota honek elegante, doktore jarri dik Urrizak, Jale, que está, que ha sacado bien. Sigue. Está haciendo daño ahora. Pilota aldatu nahi botu zuen Hartzelusek, baina Urrizak ez esan dio. Min egiten ari zela sakearekin eta horrekin segi bertzutara oraingoz bain ipein. Martirenaren sakea. Goiti bera egitio Goikoetxeari ezin sartu, tanto.
Bostetik 3 sakez lortu ditu. Baita nik uste eukutu diola, porque pelotoi zeitun gio hemen paeta sartu dek, eta nik uste Goikotxea eukutu duela pelotoi. Horantxe ikusiko dugu. Ez da garbi ikusten baino hartu duen efektu hangatik. Efektu datik, bai. 5-1. Goikoetxea, orain bai ondo sartu dela. Urriza, barrura egin dio Goikori. Aukera Javirentzat. Ondo jarritako pilota. Bipareta Endikak. Ezin. 2-5. Lauzen bakia. Azte ongi ikusi duen zuloa Endikak. Azte ondo atea zaion, Sartu beruan Ander. Ondo atea gauza baino, haide sartu bildurrik gabe. Venga, hau Ander. Iria danen, iria dek. Naiz honek eskatu, bale? Pilota aldatzeko gogoarekin zela. Esan digu Intxauspek Barrenetxea eta horixe egin du. Tanto bat jokatu dute 3. baina 4. plazaratu dute orain. Lehendabiziko seta, Goikoetxeak eta Barrenetxeak 15-7 irabazi dute, 2. 2-5, Gorriak aurretik. Urriza, Goikoetxea. Urriza, Naito Trakes jotako pilotaka da, hau ere bai, baina barruan. Suerte izan du eta tanto bihurtu iaia kalean zen pilota hori. Aurreko pilota zuare gaizki jotakoa izan da, eta Endikaken nola bat belaunengo gainen golpea tira dio, eta ezker pareta askokin, nora joan den. Nik uste Urrizak kanpora zila uste zuen. Baita nik ere. Venga, convencido que se iba. Entzun dugu. Zalantzarik etzuela, kanpora zegoela pilota hori. 3-5. Barrenetxea, Urriza goxo-goxo, baina gehiago eman behartzen Goikoetxea pasatzeko. Ondo Endika. Gora. 4-5. Partidu asko aldatzen da. Endikak pasa egiten doa aixe, eta Gorrik gehiago sufritzen du. Ala den nahiko indik Martinenak gorre sestua errebesen sartzia, Ez da etortzen, nire gehatu intzait. Beste tanto pare bat 8 arte eta gero batako deu bata, ona da ona. Baina gehatu itea, kontu zibili. Atzetik oraindik, baina tanto batera gerturatuta Urdinak. Laugarrengo pelota erdibideko pelota bat da. Kasu honetan utziko dugu baita seguruna seten hasieratan erabiltzeko eta nola baite partidua pixkate kontrolatua edukitzeko. Bigarren setaren hasieran atera du bai. Lehendabiziko sakea luzeegia. Bigarrena oraintxe aterako du. Endika Barrenetxeak. Ara. Eraman Martirena, baina botea kanpoan egingo du. Urrizak sartzeko asmoa zuen, baina ezinezkoa zen. 5. Hortxe ikusiko dugu. Toki egin behar izan dirula pilotari. Jo etzezan. Venga, Martí. Está bien ahí, suave, suave, recto. Sakez launa tanto dituzte. Barrenetxeak eta Martirenak. Atzelari Gipuzkoarraren sakea. Aurrean utzi du Urrizak. Ondo iritsira Ander. Eutsi Martirenak, berriz ere Ander sartu. Barrura egin dio pilotak. Barrenetxea sartuko da, atzetik aurrera joan da. Uste baino. Laburrago gelditu zaio, gero jokaldia egitea beste erremidiorik ez zuen ikusiko, baina ez da ondo egindako pipareta izan 6-5. A ver si engancha alguna y hago un poco de daño. Venga, empezar. Nion zazpia eta asendez, Javi hor dago eta... Ondo. Kaka, Jos. Barkatu. Venga, ese, partidu eskatzea. Hore utxia jau, ondo egia baina, Sartu da partidu da. A ber, ze pelota ateatze dute, baina bat atea behar dugu estela. Ondo egibiztela ondo egia, Bai. Eta Goikotxea ondo, pelotaren bila gonez, eta... Bai.
Eta azkeneko pelota honetan aurretik Barnetxea beak esan dik, pelota hau gelditu dira. Eta hoxe intzeiok, behaire gelditu intzeko. Eta bueno, buenaiteko partez arriskatu indik bipata. Lau. Ez bata, abai bata hoi. Justo saski mistalden. La primera pelota es bastante viva, botona. Yo creo que es una pelota para un sacador. Los dos zagueros son sacadores. Probablemente la saquemos todos desde el principio y iremos gastando. Ibai Martirenaren sakea, oso arroa eta luzea. Beste bat aterako du, pilota berriarekin. Oraindik bi daude saskian erabili gabe, edo bi zeuden. Horrentxe lehen da biziko atera eta 6. bakarrik falta da. Eta aurreratuko dizuet, Urrizak esan duela, gehien gustatzen zaion pilota 6. dela. Eta momentu klabetako aterako dutela. Eta handikari ez zaio bat ere gustatu beraz. Horren itxaropenez izango da oraindik Urriza. Aire! Hau bande! Ez du pasatzea lortu birritan saiatu arren Urrizak. Errebotea, labur gelditu zaio. Martirenari. Seina. Guriatako deu. Estabil, Urriza, estabil. Ez da, bere joku ez da. Guriak izaituko deu. Aurreko tantoan aipatu oso bezala, Goikoetxea mina handia egiten, nahi da, oso pelota gutxi galdu, pasa egiten du Urriza gainetik, ez diolako behartzen, eta gero Martirenan zuloa bilatzen do reboten, da hortiken. Que sí, Javi, venga, hay que colocar mejor la pelota, con más precisión, vamos. Urrizak gurutza hona bidik, arrotu gabe, eta ez da gazmatzen nahi. Eta Goikoetxeak ego pasabite zeu, behai. Marretxearen sakea, ondo atera du. Saskia jarrita Urrizak eta orain Goikoetxeak bigarren pilota galdu du. 7 eta 6. Pilota hona zuen, baina aurre xamarren hogelitu zaio salto inda. Rekorrido igual eman dio eta goiti bera pilota. Venga, konfiatu gabe, beraiena. Bata. Convencido. Martirenaren sakea. Ona. Handikak azken unera arte itxaron du, eta ondo itzuli du atzetik. Barrenetxea. Urriza. Ezkerron ditutu. Atento zeien, atento. Martirena zabal-zabalean. Best, aire! Sartu egin behar izan du Goikoetxeak ondo sartu gainera. Zazpina, 3. berdinketa jarraian. Hor, atento oitan. A medio no, está entrando muy bien él, está aprovechando la fuerza. Vamos a botarle o a quitarle, venga. Huevo, ostras. Zen hartukot. Venga, Ander, Zortzia gu lehenengo, Haupa. Beraienakin. Bata, Batarekin, segitzeko asmoa dute. Aurkariek ateratako pilotarekin alegia. Tanto egin eta Otileroen gana joko dute pilotariek. Ánimo, Martí. Que está muy bien. Va. Jo. Aire! Kontuz! Aire! Aire! Bestela! Ez! Asko! Joder. Aire! ¡Dios, mucho! Bestela! Aire, va! Lortu dute helburu azkenean Gorriek 10 pilotakada jo behar izan dituzte. Azkeneko errebote hau erantzunik gabe gelditu da, baina aurrekoa ia ezinezkoa zirudiena. Eraman du, hendik Barrenetxeak entzun dezagun zer dioten aholku emaileek, zer dioten pilotariek. Te duele, ¿no? ¿Te ha hecho daño ahora? No, golpe. No esperaba. A ver, con la pelota que más daño les podemos hacer ahora, y como están ellos de confiados, es con la viva. Por eso estamos. La más viva de la cesta. No, pero ha sacado la 1. Esa es la más viva. No, pero las 4 primeras son muy vivas. Sí, pero a ver, sí. Era la primera y la segunda la más viva. De acuerdo. Pero
tenemos que sacar la más viva, nueva ahora. ¿Ya ves cómo ha sacado ellos? La única viva que había nueva, sí. Vale, pero ellos están sacando eso porque les va mejor. Sí. Y entonces ellos están con más confianza. La que más bote, tú del ancho no te atreves a sacar, ¿no? Venga, pues saca de tu sitio. La que quiera para sacar con ganas, o sea, sin miedo. Convencido de que... ¿A ti para sacar cuál te gusta? ¿La 1? Sí, ahora estoy bien con eso. No nos conviene para jugar, ¿eh? No nos conviene. Venga, Ander, Lauak indizkeik lau estraño pelotarek, eh? Bai, honekin zeitukot pixkat gehiago. Venga. Ander, verdad. La 1 y la 2, pero las dos se ha secado ya. Saca valiente. Vale. Javi, arriesga más. Cuando puedes, claro. Apa, Javi, que sí, venga, que puedes, venga. Interesgarriak, hutsarteetan entzundako guztiak. Venga, ánimo. Zazpi tanto eginda gelditu dira gorriak. Lo va a salvar, el lehendabiziko Diogo. Venga, ánimo. setean, baina 8 badaramatzate eta aurretik dira bigarrenean markagailuan Urriza eta Martirena. Ordezkariak. Eta bakar bat gehiago egingo balute, minusik gabe, mintzat hori ez. Halaxe da, une batean arriskua ikusiko zuten, baina honezkero horri begiratu ere zioten egingo. Buru belarri, bigarren seta irabazteko alde ginean. Murgilduta baitaude, errebote Urrizak, Goikoetxea, Jetxi, horixe da, egin beharrutena edo egin nahi zutena bien tartean pelota hori botarazi, eta hori lortzen baldin badute, tantoa bukatzeko aukera izan dute. Bai, berak dominatuko duela tantoa eta aukera gehiago izango ditu, bestela berak sentitzen die demuzin dominatu, Barrenetxea pasa iken diolako eta Goikotxeak pilota gona hartzen duelako. Eta lehenak esan duen moduan, minusik ez dute izango, une batean. Zaki ere gau. Azte, restoa, Endika Barrenetxeak, une egokiaren zain gelditu arte. Urriza. Iritsi da, dejadantzeko bat egin du. Pasa egin nahi zuen Goikoetxeak eta pasa du. 8 eta 9. Bai, tanto arraru izen dek pixkat, Ander, oita nor, animo, oso ondo. Ondo jokatu Urrizak, eta azkenen ondo bajaudek Martirena pelota hori eamatea, baina justu gurutza bintzeok Goikotxeak, eta ezin sartu errebesakin Martirenak. Oso sake hona atera du Ibaik. Bai, gara arreia. Errebote ingurutik zeinen pelota zaila, jaso duen Barrenetxeak. Berdintzeko aukera, Oialume Zarreko bikoteak. Goikoetxea. Gustora jogatzen ari da, gozatzen ari da Urnietarra. Hau ere, berak egindakoa, 10 tanto pilatu ditu. Bai. Oso ongi aidena iken da, Urriza iken du eta errebotera bota. Eta gero oso pilota, nik ezakit pilota bat galdu duen, lehen ikusi duen bote korrido hue, bote pronto hue galdu duen, da beste iken hola, ez dut, uste galdu duenik. Eta pilota zaiek defenditure, bai atzeak eta oso txukun. Ya está bien, ya. Pilota aldatu egin beharko dute. Apurtu egin baita. 6garrena dute erabili gabe, baina ez dut uste Urdinek 6garrena aterako dutenek lehen esandakoaren arabera. Hori gorriek aterako dute. Irua ezin ikuskatu. Irua hemen dago. Berrina igual sakatzeko, Haune brillua daka. Hau, Urrizana da, nik ez etatea nahi, baino sebuakin, Ondo aizea sakatzen, hasi que segi horrekin. Berez, bai, hau berez Javin pelota da, baino oaindikan sebuakin daola, atea ingot pixkat. Ander, ¿cuál? Bai, ez ba. La 5. La número 6. La 6. Venga. La sexta pelota quizás es la que más me gusta a mí, es la que anda un poquito más por abajo y creo con la que más daño le podemos hacer, pero trataremos de gastar al principio del partido las pelotas 1, 2, 3, 4 y seguramente guardaremos la número 6 para momentos cruciales del partido. Atera du Endikak, ondo erantzun dio Urrizak. Ondo jetxitakoa Martirenak. Ara, suerte pixka batez, baina tantoa lortu dute Urdinek, eta entxon gure realizadoreari eskatuko nioke Endikaren iritzia ere jartzea 6garren pilota horri buruz. Urrizaren gustokoa zen. Endikarena ez, baina azkenean partidak horrela aldatzen dira eta atera duena Hernani Arrabera izan da.
11 tanto egin ditu Goikoetxeak, 11 tanto Barrenetxeak, eta biek pelota bana galduta, zenbakiak berdin-berdina dira. Behartu eta sartu da Urriza, Goikoetxea, barruan izango da bai, toki gutxi zuen, baina ondo kakotu du besoa pilota eramateko Barrenetxeak. Bote egin arazi Martirenak. Utzi egin behar izan du Urrizak, sartzeko asmoa baldin bat zuen ere, Barrenetxea. Hortxe du Jabik. Erki jarri du paretaren kontra, baina ondo atera du bertatik Goikoetxeak. Errebotean Barrenetxea. Hala sartu behar izan du Urrizak, errebesez. Ondo gurutza dutakoa, Endikak. Azkarretako zaio. Martirenari 11 eta 9. Besoari heldu diola ikusi dugu Barrenetxeak. Barrenetxeak eman dion pilotazoi, errebot hola gaina okerka heldu zen pilota horrei, ikaragarri atea da. Bai, uan, beak errebesez rebote hau du, Urrizak errebesez emantzeo berriz eta ikerari okar zetorren peloti hauan. Eta nola heldu joan pelotiek, eta hemen zer leku gutxi eukidun, Bai. Hor, oen ikusiko da, nola okerka heldu den. Jode. Eta ze eman di joan? Liston eman dio. Aire zerantzun dio sakeari Urrizak, Barrenetxea. Pasatzera joan da, ia lortu du. Eskatu atzelariak. Atean egintzaio pilota eta sustu hartu du Goikoetxea. Ez. Gora, puntatu Markatu, Ondo. Vale. Vamos a elegir. Bota y pilla sensaciones, sí. Una queda para estrenar, ¿no? Solo una. Javi, ¿cuál? No queda ni una para estrenar. Javi. Sí, no queda ni una nueva. Arrazoi du. Que bote y que mira. La 6. Sacar la 6, la de ellos. Está rota. No, la 6 es la que estáis jugando. No, la 1 se ha roto. Tanto bakarra jokatuta. Bota y es la 2 la que hace extraños, ha hecho mal. La que más a gusto va a ser la 2. Pero valiente. La que sea, pero valiente. Vale, ahora se arrasa. Bigarren pilota. Ya. Estrañoak egiten dituena, esan du. Baina Urrizak nahi dik guztua sentitzia Martiren asakiekin. Eta hortan, arrazoitzek biek, Urrizak behak minaiteko sakia eskatzezeo Martiren nahi eta horratik antxe. Aber, konfientza hori hartzeko modu badun. Eta erresagoa da, gaina Urriza egokitzea pilota batea Martirena baino, eta normala irutzen zait, berai konfiantza hori ematea. Datuak gainera argigarriak dira, pilota honekin 10 tanto lortu dituzte gorriek eta 6 urdinek. Beraz, ez duaki gaizki. 11 bat egin dute markagailuan. Lehen da biziko seta urdinek irabazi dute. Bigarrena berdinduta daude. Gorriek irabazten balin badute. Hirugarrena jokatu beharko lukete. Ibai Martirena. Goikoetxea. Barrenetxea, atzetik aurrera joan da. Nahi adina ez du bultzatu, sartu eginda Urriza, bote handi egin dio Endikari. Iritsi da Urriza. Ez du pasa ordea, beste aukera bat eman dio Hernaniarrak. Eraman hori ere Endikak. Barruan izango da. Kanpora, merezi zuen barruan egitea botea, ahalegin betean ikusi baitagu, bere burua botatzen Martirena. Aurrari honena eta atzelari honena, nor baino nor gehiago ibili dira hor. Bai, alkar pasa ezin da, eta Barrenetxean pelota honek ematezen kanpoan zinela. Baina efektuen eraginez barrua, Martirena ikusi dik, ondo ikusi dik. Aurrekoa. Eta gero, Urriza eta Barrenetxea elkarri pilota ezin kenduz, Eukitu aukera ona gaina kentzeko, Hartu eta belotzia egin helduzen pilota eta aprobetxatzeko baino ezin kenduz erabat. Marti, que sí. Ánimo. Barrenetxea, sakeaz jabetu eta etekina ateratzen saiatuko da. Behar mari nagusienetakoa horixe baita. Venga, apas aquí. Va. Endika. Aire!
Eramatea lortu Urrizak. Barrenetxea. Martirena. Hortxe du. Goikoetxeak. Bestela! Ez du gerorako utzi nahi izan. Uitziko hartzaiak. Bote egingo dio Urrizari ezin. 13 eta 11. Asko gehatzea, Baina pelotazo perfecto. Bajatzea, paretea. Ja, utzi naiz. Jode. Lantzaileak dituzte Urrizak eta Martirenak. Bai, Urrizaire azkar etortzeko pelota hoi, eta ezin izenduik goiko posturatik defendiu, baizik eta kostautikan. Eta bote proton hor kostautikan zailadek pelotik esartzia. Pelota hau kostautikan tira barra izentzeok. Eta ez goitikan. Azkar etortz zaiolago. Ba! Barrenetxearen sakea. Sartu eginda Urriza. Urritzen alegindu da. Ondo erantzun dio Barrenetxeak. Oso aurrean utzitako pilota. Urriza. Era guztietara saiatzen aritu da. Azkenean kantoa lortu den arte. Defentsa handia erakutsi du Endika Barrenetxeak oraingoan ere. Eta azken pilota sortan tapatu indiola nik uste du pixko bat, Bai. Bera zuzen joan da, baina... Bea, Marti. Eta Urrizan asko saiadu lago, mezi izenduik tantua, behentzago. Asko dago, jokoan. Hemendik aurrera jokatuko diren tanto guztietan. Venga, tanto hau, Hau. Bi egin ezkero 4 puntu lortuko lituzkete urdinek. Baina aurkariek egiten baldin badituzte, berdin duta iritsiko dira 3. jokora. Martirena. Goitibera egin dio Goikoetxeari. Errebotean atzerariak eraman. Barrenetxea. Urrizak eraman. Berriz ere Endika erasoan. Gora eraman du Urrizak. Bere buruari denbora pixka bat eman, eta orain nagusitzen saiatuko da, 3 indarra. Pelota zailak eraman ditu Urrizak hau ere etzen xamurra, bote handia egin dio Endikari, betik gora eraman behar azkenean. Hortxe du txikitzeko. Horitxe egiten saiatu da, abiadura handia hartu du pilota, baina hortxe zegoen Endika eraman. Martirena. Kanto bizia. Urriza. Boterik egiten ez utziko Endikak. Ies egin dio gorputzarekin iztio lagundu pilota horri biltzen, eta lan asko egin eta gero 14. urdinentzat. Pena handia, uste baino biztio etorri zaio. Bai. Kriston defensa egin duzu. Bere gorputza botaz da. Tarnetxai bizi hartentzeko pelota hori, azkar. Eta buena bakarrik egitea junde Martiarena, baina... Hostia. Nik usteko saskin sartu zaiola persoa luzatzeako. No le doy en el sitio. La leche. Han indik pelotak. Oida. Venga, podemos. Aguas. Hau. Arturo seguimos, Azken tantu Ander, Horrena behar gata un pelota ona, horreko parti, horreneko 15 da. Hori, atea berri zane. 3 aukera izango dituzte, 4 puntu golpetik lehendabiziko jardunaldia miltzeko Goikoetxeak eta Barrenetxeak. 12 baitaute, Urriza eta Martirena beraiek 14 pilatu dituzte. 3. pilota. Lehen saskian utzia izan dute, baina berriro atera. Eta azkeneko horrekin egiten saiatuko dira. Endikaren sakea da, eta bukatu da. Lehen da biziko partida, Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. irabazi dute, 2 setetan, beraz 4 puntu eskuratu dituzte.
eta punturik irabazi gabe eta galdu gabe gelditu dira Urriza eta Martirena. Biak oso ondo, bai aurrelaria zein atzelaria. Bai, nik uste bikote gehiago osatu duela, Goikotxea oso ongi, batzutan berakin duda gehiago izaten da aurrea joaten den pilota bitan taola, baina gaur oso kompleto, Barrenetxea bai defentsan eta ataken ongi, eta gorrik ez du beste bezain bikote oso hain. Bai, ala izendek, Goikotxeak hainduta guztia txintxo indik, eta Barrenetxeak sakekin bina handitia indik, eta azkeneko sakea hau ikara harreia izendek. Emate joan velozidadia eta hor paetan dijuanen, bildurra emateik sartzieke. Irabazleak ikusi ditugu, Elena Azpeitiaren gana gerturatzen, eta aurki izango dira, berak egindako galderak erantzuteko moduan, Elena. Bai, hemen txen ditut, zardi batxetan, hendika Barrenetxea. Zorionak. Zerrik asko. Bueno, hasiera eman diozuen txapelketari. Bai, aurreneko 4 puntu batea jau, eta betire lasaitasun matematu txapelketa aurrea beira. Bueno, lehen setean haze mina egin duzun sakearekin hendika. Bai, nire irudipena pixka da deja vu, ondo esatea, deja vu izatea lehen gurtean neuztet oso ondo oso hasiera eman geniola, gaur bezala, eta gero semifinaletan potxin genuen. Eta bueno, lehenengo pausua behar esan duen bezala oso garrantzitsua da, 4 puntu hobek lortzeko eta batez ere besteak 0 puntukin geratzeko. Eta, bueno, bai, pozik lehenengo setean sakea hartu etelako eta emateulako mina indiotela, baina handarek ere asko lagundu dit. Bai, Ander, gainera, beira, zuek zarete txapelketa honetan, pasen urteko bikoteekin alderatuta, bueno, errepikatu den bakarra, eta nik uste dut pixka bat gaur hori ikusi dela, konpenetrazio hori somatu dut. Bai, egite esan zuk esan ezun horrek, bentaja pixka bat egu, hendikatani azkenian bai lehengo erremontarin, binakako txapelketan debatea jokatu deu, entrenatura askotan batea eke deu, orduan oso ondo zautzegean bi mutilgia eta horrek jo kantxa Barrenen lagundu deu. Iaia ezer ez duzu galdu, apenas galdu duzu, eta defentsan eta biok ere ondo, eta partidu ona jokatuta pozik. Bai, pozik, ni badakat hor burun pelota pare bat galdu jutenak, pixak isoitea bakatela pentsatzen, baina bueno, bai ez, emandako itxurankin oso gustan dago. Besoa, hendika? Momentu batean, bukaeran pelota lehortzena izan bezala, ez dakit postura pixkate igual arraro egin dut. Banakin Jabik bigarrengo setean hortzak ez dutuko zitula, eta normalia baino gehixio tira diet pelotei, eta lehenengo besua, eta geho gerrilla, eta ja 32 urteak izango dira, hasi diala pixkanaka pixu hartzen. Baina gaur 8 urrengo astelenean hemen ikusiko zaitugu. Bai, noski baietz, egunero entrenatuko deu, eta masagistan poderioz ere, seguru ondo egongo gala etorren astelenean. Ander, urrengo jardunaldiari ekiteko, animoz gainezka ez, konfiantza handia emango dizue gaurkoak. Bai, zu ez partida tirabazita ja aurrea beira dela 6 puntu bat emateu eta gehiago disfrutatzen segitzeko gogoz. Bueno, zorionak bikote, eskerrik asko. Eskerrik asko Lena. Bai, zuei. Pozarren, lehen dabiziko partida irabazi eta 4 puntu zakuan sartuta. Urrizak 10 tanto egin ditu, Goikoetxeak bat gehiago, 11. Galdutakoak bana. Atzilarien datuak ere ikusteko modukoak, Barrenetxeak 16 egin ditu, sakez 5, eta Martirenak egin dituen 6 horietatik sakez lortutakoak 4 izan dira, galdutakoak gutxi. Bina. Berrenda 4 pilotaka da, garbi ikusten da pixua eta erantzukizuna bikote bakoitzean nor hartu duen. 81 pilotaka da Urrizak, 56 Martiarenak, Barrenetxeak 17, Goikoetxeak 50. 54 minutu eta 7 segundoko iraupena izan du, amaitu da lehen dabiziko partida, berehala ekingo diote erremontari txapelketako bigarrenari. Irabazleekin bakarrik Lehen dabiziko jardunaldiko bigarren partida jokatuko duten protagonistetako bi. Hansa bigarrena eta Zaldua,
lehendabiziko neurketan gertatu den moduan, bikote bat Gipuzkoarra, bestea Nafarra, hauek Gipuzkoarrak dira, Imanol Ansa, Masterra buruzburu azkena irabazitako pilotaria, eta Zaldua Urrizarekin batera erremontariren lehendabiziko edizioa irabazitakoa. Elkarrekin egin zuten debuta, launak dira adiskideak, gustora daudela esan digute enpresak elkarrekin jokatzeko jarri dituztelako, gero kantxan erakutsi beharko dute, armatu duten edo ez, Aldabe eta Azpirotz, biak Nafarrak, lagunak, kuadrilla berekoak, Itxarofentsu etorri dira, eta hauek ere saiatuko dira eurena ematen partida ezberdina, pelotariak ere alakoak direlako ezberdinak. Bai, ikusi behar da, horre handik uste pilotari bat da hola diferentzien markatu dezakena besten gainetik eta ona, Ansa dela, berak beti alpatu duen golpe eta bizitasun horrekin. Eta, bueno, Zalduak sakekin dakentzen bado, nahi guzain zait pareja gorrie, baino frenten dauzkenake Aldabe pilotari oso gorra da, eta Azpiroz pilota zaileke ematen artista, osea, irabazi nahi baldin badue, jogatu inbarko due. Sakea gorri, saskitik atera dute, lehen dabiziko pilota, eta 6. ekingo diotela ematen du. Portean potro. Arine, hemen. Arine, bega. Hoxai, mina da bintzak. Hori deketa, beste dire hemen gabe, bega. Hori dek. Sigarre pelota ona, proposa jolasteko, iruditzen zaigu xestoan ondo gozatzeko pelota, seguraski horrekin hasiko gena. Hala egin dute. Txaparen kolorea ikusi orduko, saskira jo, eta 6. bila Ibon Zaldua. Hasi da 2. partida. Botea eginarazi, Ansa Kairez minik egin ez dezan. Azpiroz. Altura gehiago eman honi. Ezin Ansak. Eraman Azpirozek. Bai, barruan egin du botea. Zaldua, saietzetik jotako pilotaka da. Ansa. Aire bai, bestela. Bila joan da, hartu xamarra, baina entzun egindu agindua eta joan egin da bila. Takatu pelota. Marka, Kiroki. Vámonos. Zalduaren sakea. Indar gehiegi, 7. kuadrotik atzera bote egin eta beste aukera bat izango du Donostiarrak. Eraman, osta. Zaldua. Haetxe pilota ezker hor maikututa. Azpirotz. Aire, bestela, ba! Atento! Naikena! Dios! Acá! Zaldua. Aire, bestela! Solo! Imanol Ansa. Antxe jodu, lehen da biziko pilotaka da Urnietarrak eta nahikoa izan da, tanto egiteko 2 eta huts. Bueno, hemen aurreneko tanto hauetan garbizio gurdinak Ansai pelotak entza dekuestela. Baina aldi beren Zaldua oso entxufauta, hasi ala iruditzeztak, bai haintzen Imanoli eta bere joku behinez. Bai, eta gaina aurreneko tantotan jotako 2-3 pilotazo, perfecto, gurutzatu jo 6 erdin, da defensa jarri ditu zeak, aurkarik. Bai. 3. tantoa jokoan, Zalduaren sakea. Imanol, ondo ikutu du ezkororma eta gaiztotu egin zaioa bat. Zalduari, 3 eta huts. Imanol sartzen denen, beti deskompensatu ikendo, bere abiadura horrekin. 2 pelotazo jo, eta 2 tanto. Intentzioz jotakoak izan dira, indarra handirik gabe, baina biek errebotean amaitu dute eta ezin aurkariek eraman. Zaldua. Boi! Ai.
Marka, Manol. Oraintxe egin dute urdinek Esto, lehen da bizekoa, ea pelota aldatzen duten. Gerria sartu. Ahí. Gerrilla sartu ez, karga bintza jok, bote altu behintze dugu, eta horratik aldeintze pelota horrek. Eta bi hankak airen zitu. Zage pareak, Baina salda biakin. binda. Aztiroz, Hasi behar dugu pixkat, Ze pelota. Bigarrena. Salto inez, Ezinak, hotzek pelota. Eutxi. Azpirotzen sakearen zain, Imanol Ansa aurrean. Falta. Laburregia. Ez da laugarren kuadrora iritsi. 4-1. Kendu nahi hortan omo txamarra sakea, baina... Dios! Ze hainak? Ega. Argatza eki. Denbo asko ez dela partidu baten ikusi, Aiena, nun asko sufritzen sakekin, Bai, etzin asmatzen peloti altxatzen, eta lau sakera bat falta intzitsin bintzat, neu hemen izin ikusten da. Sakea, salduarena. Atzeago! Aztertu egin du gainera, eta ezin aldabek jaso. 5-1. Horri, guten Bai, eta salduan sakatzeko postura bintzat, ez da, gula paetatik eta sakatzekoa, ila kostautik sakatzen. Venga, lasai. Baina bere postura horregintxe moldatzei. Ba, eta aprobetsatzen dugu, altura hauti ematen dio sakei, eta moldatu iten da. Aurrea! Oraingoan altura gutxirekin, baina eraginkorra izan da sakea. Ez baitu, aurkariak sartzerik izan. Atento, Atzera joan behar izan du. Tukibon! Aurre. Aldabe, baztertu egin zaio salduari eta... Iritsi egin da. Hemen. Botea egin arazi, tanto. Bila lekoa galduta gina. 2-5. Onto! Gurea. Pilota ona gelitu zaio aldabei aurreko kuadron, bi kuadron nola, eta earki aprobetsatu do. Gurutzatu do, zazpiterdi inguru hortan da zinezkoa. Zabalera etorri da. Sake bakarra atera du lehen. Gura falta, baina azkar etorri da Zabalera. Xavier Azpiroz. Aire, bai! Antza, bizi, baita aldabere. Atento! Azpiroz. Solo! Aire! Antza. Solo! Aldaber. Bestela, Aurrera handia eragiten dite. Bestela! Aurrelari pilotei, sartzen ari indu da Imanol ezpikutu. Ondo saldua. Aguanta hor! Stoi! Eskatu salduak. Máquina! Aldabe, ondo sartu du paretan, tanto. Oso antzeko izan da aurrekoa, ura garbiagoa, erasoan hasteko. 3-5. Zer ez, tío. Mucho Ibon. Dale, venga. Kutu pareta, Azpirotzen bigarren sakea jarraian Zabaletik. Horrengoan ezker horma ikutu eta galerez egin dio sartzea. Antza bigarrenari. Azpiroz. Gaizki jotakoa, tanto suertez. 4-5. Zeinak. Estik, earki jo, Ena jartzen. Eta be burukin... Geldi, bat ez dioat. Hasieratik, konfianza gutxikin. Jo. Xabi, lasai, venga. Erra sakea. Nik uste batzutan Azpirozei kosta entzaiola sinistea indezakela, Sakekin eta sufritzen hasten da, eta ez zinen, eta guain zertan nahi den beburui galdezka, eta... Ansa. Aire, Solo! Aldabe, gainean... Aire! Berdintzeko aukera dute urdinek. Ies egindakoa Zabalera. Hau gehiago. Zabaleratu zaio Ansari berari. Bosna. Bai, hankak oso gaizki jarri eta harrapatuik Ansak eta ezin bitu pelota. Partidako lehen da biziko berdinketa. Azpirotz. Bai. Bai. Ansa, bera jodu bizkarrean. Eta tanto. Un poco de tanto, ¿ves? Un poco de tiempo que me ha dado ahí. Ahí, para que Naimen askatu dio. Burua mendiaratzi.
Perfecto sakea. Baina berehala. Hain naiz toki hartzen pixkat, ostia. Venga, Prest dagoela esan dio orain. Epaileari. Eta aurretik dira Aldabe eta Azpirotz. Uste baino gehi hori zaio pilota. Bai. Beak betxatzen pixkat leku behin da pasako, zola pelota. Oi! Joder, barkatza ekibon. Aire, aurrea, bai! Barkatza ekibon. Oi! Ondo jarritako hau ere Aldabe. Azpi eta bost. Bost eta bat. Azpitik hasi dira, baina partzial handia egin dute. Eta zazpi eta bost dira orain. Bai, ikusten da garbi, urdinek haidiela atakatzen gorriri, eta Ansa ez dela protagonismoik eukitzen nahi. Ez, pelota gutxi mandetxiko baina arte. Zazpi. Eta atzelariak 21 harrigarriak zenbakiak. Bai. Eta aurkarietan berriz, asko zobeto banatuak, 14 Aldabek eta 16 Azpirotzek. Zalduak eraman. Kemenek Azpitik pilota eraso. Aire berriz! Beste aukera bat izango du. Bale, Kemen! Zortzi eta bost. Lehen bereziko atxeden aldira. Aurretik joango dira Naparrak. Botileroekin hitz egitera. Zarekin horietarako. Gorriekin Igor Sarasua eta urnekin Oskar Urrutia. Bai, eta... Bai, sake ongi hainak. Solo pixko atatzeago, hainak sakatzen. Sake kentzen badio, jazta. Eskapatzea eta eskekin pixka sartuta. Honek sake kentzen batzio, perfecto. Hilean teia bai? Ikiz pentsatu... Damuta asinok. Nire bai, gau, entonces aurreneko falta. Ik pentsatu, kentzera jun. Zagero honek garrabatzen. Laurra jai kendu behintzat. Sartu naiz bate batian, porque tentatu anabil hor. Ni atunto egona, Baina, portxe zabe, pareta ikutu. Ez zuen, non digan. Venga, pareta bilduripe, Eutxi barrua bintzat, pelotatzen hasiak. Imanol. Bai, eta esaten txik egan den, eta Aldabe ikusteitate bizi eta indartzu, sartzean pelotai tiratzen pelotiei. Oso beso biziko mutile da, Aldabe, kosta ez zaiona eskerpa eta ukitzea, baina bestela oso beso bizi, Bai, azkeneko hau bipaetako oso erresatzen diren, tanto hoi. Azken hiru tantoak ondo sakatu ditu hemen Zabaletik Azpirotzek eta bide beretik segitzen ahaleginduko da. Hau ere bai. Ondo zaldua. Tento! Stoi! Azpirotz. Jokoz kanpo daukate erabat. Nakena! 25 pilotaka da zalduak, zazpi baino ez. Ansak, hausko zortzigarrena. Azpirotz. Zaldua. Ondo. Oike postura dotore horretan. Hortxe izango du Imanolek sartzeko aukera, baina nahikoa behartuta. Hemen. Ondo zaldua. Antsako pelotan orain ere Antsa. Bastante has hecho, Hortxe izango du. Erasoan min egiteko modukoa. Ez du aprobetxatu. Azpiroz. Antsa. Hirugarrena jarraian Urnietarrak. Hau errebotean. Azpiroz. Uste baino gehiago atera zaio. Joder, ze! 6 eta 8. Pelotak bizi mantzezko goaingo nazak, falta izendu zailok paeta sartzia. Azkeneko hau erreboten bizi jotako hauen, da pasau indik Azpiroz. Bai, eta Manuelzuk esan bezala, garbi nabaritzen da, ezin kenduz, aurreneko partidune berdina ikusi dut, hau bai, pilotak aukerakoak hartu, eta ezin gurutzatuz, o gerri ez diolako sartzen, o ezin gurutzatuz, dabiltze erabat. Zuena? Pelota. Gurea. Aien, hemen? Manol! Sakean, Ibon zaldua. Bai! Altura gutxirekin, baina sake hona zen, suerte izan du Kemenek. Suerte tanto egiteko, baina pelota zaila sartu du, Bai. Hau sarti izan du. Todo cuenta, Azpiroz, venga. Confianza aquí, sakea, Estás sacando perfecto. Atzeago baino. Perfecto, aiaiz. Igual ziok, hola ututare. Bost tanto egin ditu Kemen Aldabek, utxik oraindik ez. Gurea,
Biharren pilota ere bizie da, pixuakin, baina, bueno, nahi gustatu zait eta Ansai bote iteko pelota eta kentzeko pelota ona. Bai, zuk! Joder! Oraingoan ez dio kendu, Ansak ez du nahi zuen egin pilotarekin, baina hala ere tanto izan da. Horro, sakablo emezela. Oide, sartu gorputza barrua. Venga. Bi paeta tiezik hor, eta paetan irristatu eta barrua. Venga, guztai naiz, Venga! Bai, motxamar gelituta hola azpitiken, eta nola hartu dion pareta. Bai. Markau, Aspiroz, venga. Atento sakerrestuan, venga. Apa, que me mega. Gure pelota. Aiena. Bi tantoren aldea markagailuan, azpitik gorriak, sakea, zalduak. Zu askorik bihurritu, baina luze izan da eta beste aukera bat izango du. Donostiarrak. Bi pilotarekin aritu dira orain arte. Seigarrenarekin orain arte eta bigarrena atera dute orain Ansak eta zalduak. Hemen edarkikutu du horma eraman zalduak. Aire! Hala be. Joder, tío! Ezin. Hostia! Mosto oinaldeat. Venga. Hemen. Gureakin jarraituko jau. Gurutatu intzaiolako kejatzen edo. Venga, esan dio aldabek barkamena eskatu dio eta esan dio Ansak ez diola molestatu. Nik uste dut ezkerparetatik gehitxo atea zaila uste baino eta horregatik zela bere kexa, Hor ikusiko da, baina ez zeon osongi bera kolokatu, Hor nola ateatzen den. Baina bizi ematen nahi zegok, Aldabe. Bai. Oraintxe bai sartu dela, baina gehi eman dio. Ipaleta zabaleratu eta kanpora. Está sacando muy bien. Una ha sacado mal. Batatea de Venga, sartu gorputza. Hamaika eta zazpi. Sakez tanto bana dute, falta bat egin du Xabik. Metro bat barrura sartu da orain. Sakatzeko, bitziko, atzelaria. Ez, aurre. Aire, ba! Azpirot. Stoi! Botelaste sartu da Antsa, kanpora. Amabi eta zazpi, orain arte izan duten alderik handiena. Zonga izateta, venga. Ni estás haciendo tanto, venga, segi. Oso ondo jetxidek, Xabi, pata ikututa. Segi, Xabi. Erki. Oantxe bitan tentxuzu eta. Ansak esan zeok, botelaiztaren tentautua daula sartzeko Iboni lehen esan zeok, eta oitako bat izendek, guaingo pelota hoi. Pelotarik aldatu gabe, sakea Azpirozek. Utzik hemenek atzelariari. Stuk! Dios! Aire, Zaldua. Aire! Hortxe duan sak. Aire! Estela! Tento! Azpirotz. Oso aurrera joana da, baina ezin sartu. Ibon, edarki jarritako pilota. Puska! Carlo! Ez! Bote egin dio Azpirotzi, eramateko moldatu da, orain gotu motzean dipareta, eraman kemenek eta... Tanto. Ernez egoen zabalean, eta ozoinaz eraman pilota horrek zabaletik txokora bihurritu denean. Leku hartuta zeon, gaina bera etorri zaio. Bipa eta ondo indago izendek, motx-motxen eta azkarra, baina bea zeon tokia, zabalduta zeon aldabe, eta ala nahiko indik horri eutxin bertzaiok. Bai. Konfidantza handia dauka, aldabek Azpirotzekin, barrualde guztia berari utzi dio. Zain gelditu da zabalean eta asmatu. Bertan egoten eta gero pelota saskian sartzen. 13 eta zazpi, partxal oso azpimarragarria egin dute urtinek eta horri esker. Aurreratu dira inbeste markagailuan. Oraintxe egin dute gorriek, 8 eta 13, saskira doa Ibon Zaldua. Venga, altxako deu, Zalea jungura igual. Zalea jungura. Venga, probatu. Apa, Ibon, venga, Zabalera torri da Zuberritan Azpiroz, Zabalera dator orain, Ibon Zaldua.
lehenengo pelota nik esango nuke ditugun peloten artean biziena dela, kontrolatzeko igual ez da errexena izango, baina bizia oso bizia. Atera du, salduak, oso ondo. Altura falta izan zaio errestoari, ez da frontizera iritsi, bederatzi eta amairu. Altxako deu, esan dio. Antsak eta horretan. Atento itan! Dabiltza, entzamentu horrekin. Venga, Bartu bat inberdia. Azpirozek kendu nahi hortan, jeste aiota pilota, Hoiz esaten etxekean, burun ansai kentzeko boti einazteko zea izegi burun eta behera juntzen jo. Hostia! Oi! Jortu gurutzatu sakea eta atzean utzi du errebotean Aldabek. Eraman salduak. Azpirotz. Puska! Sartzeko gogoa zen hor, baina utzi egin du. Antsak eta salduak ezin bildu. Barkazak Imanol, etxekan ez errez horrek. Bai, ezerrez horrek asko zaukilean, da jarrietan posturatik guendik gehiago gaina. Berdina, Imanol! Buena iten nahiko lanak. Hor txuxen jundare eta hor goiko posturatik illa kostautik jodik. Azken tantoaren bila lehen dabiziko set honetan urdinak ez dio eutxisakeari eta kanpora aldegin dio zalduari. 15 eta 9 asko aldatu da lehen dabiziko tantoetatik erditik aurrera. 5 eta 1 jarri baitira Gipuzkoarrak, Antsa eta Zaldua eta geroztik 4 tanto gehiago karrik egin dituzte. Eta garbi ikusi da, Antsa bat ez dela jokun sartu, pilotaz oso gutxi jota. Jokatu dien 26 tantoetan eta ezin izan duela bere legea jarri eta Ibonek aldu nahi inez, baina urdinek parega bikote gehiago inez. Baina itxuratu ditu pixka bat zenbakiak Antsak, une batean egon da. Atzelaria 25 pilotak adarekin bera 7 soilik jota. Orain ez da diferentzia handia, baina ez da gozatzen ari Urnietarra, ez diote aurkariek orain arte utzi, ea Otilibek eta pilotarien arteko elkarrezketetan zer entzuten dugun. Tira, parte ikutxuta, tira. Nakuta izenean dezituta gun. La partida ritmoa jarri, la ritmoa jartzea baino gaur ibilikoek. Segi, bildurri peta, venga, hasi zerotik handa, venga. Hau astu, da gutxi beste egingo, venga. Pelotazo gutxi joitxu gaina, joitxu genak eukitu batzu, baino. Venga, sartu partidun da ritmoa, ritmoa horre jarriko jo, iondo, zikon. Bakarre mateko beste gora aldin di, baino. Oide, bai. Horreko izi egingo, Bueno, barrutik gane ondo egitzen. Bea parteo sartzen pixka eta bera rapatzen zitu. Zer da rapatzen. Oide, esaki, hor zazpi zortziko barruan jortzek enian, kendu, aurrien. Zer digan, bestela bilo ja salduta gelitxuko zeaten. Eta, beste egin. Hor, gauen joz, pelota aldatu nien hor aldin diate pare bat. Eta gero unge izonera egintzen, eskatu eta beldurre gabe, venga, Nik konfiantzak egin, lehenengo hiru tantotan kalduta erabat. Jarri neok. Ongi aiz, aire esaten baiat, aurreadek aire biletzeko, ezin baek, utzi lasai. Baina airedek, oidek, Ez, hostia. Venga, Guk 4 puntuetxea garrantzitsuek eta, 4 puntu garrantzitsu dira hasieran, venga. Ni un set, no te dejarles, venga. Jos! Segi hortan. Joder, iru fallo tonto hi. Igual, tio, gai egin ditu, Buen berritik hasten da partidua, venga. Zero. Venga. Eta sakatzen de lujo, paleta jotzen du, eta gero honek mina itentzio. Zer pelota bizik atzien. Azkeneko ez du txarra, azkeneko Aurreneko, oidek aurreneko. Jo, guain intzu biru tanto segido honeke. Ez, oidek aurreneko. Honen aurrekoare... Eta gaizki jartzen. Aikatea du, aurrenekoa. Hau indiat azkeneko sakea bagarra. Eta honen aurrekoare, ez du tanto batzuk, Bai. Oidek bile. Ik esan, bale? Bai, venga. Venga, Kemen, venga, Animo. Agortu da lehen da biziko eta bigarrenen setaren arteko tartea, pelotariak kantxara, eta botileroetako bat, Elena Azpeitiaren mikrofonora. Bai, Inigo, kasu honetan Igor Sarasua, dut ondoan, Igor bere eman ezin da, ibili da zure bikotea lehen set honetan. Azkenean, bezean nahiko ondo ikusiet. Ikusi ezetena Imanol, partidun sartu ezin egin jotzezunare etxun biltzen, eskun uste zion, eta gehoia bestiak aprobetsatzen ziren, da gehoia
lekuz kanpoa. Izan ere, bolada batean, pilotak kadetan eundoko aldea izan da. Ez zaitik zer Imanole gehiagi joitxu nikan. Imanoleko pilotak da gutxi zeuzkan, eta Ibone berriz dezente gehiago, eta hori ez dakit seinale oso ona dan bikotearentzat. Ibone joitxu pelotazoke gentxuna guzti 8-9 kuadro hortan joitxula eta pelotazo ona joitxula. Da, Ibon hoixen, Imanol hoixen, dema guztin, pues, pelotazoi garrapatu ezinen eta harrapatu ituna ez ditu aprobetxatu eta hola jokun zartziaren gehiago kostatzean. Zer zioen, Imanolek beak, orain? Pues hoixen, aber pixka geixo pelota harrimatzeun eta bestei min geixo iteien. Eta bigarren setari begira, zure holkuak? Pues hoixen, pareteik uitzeko bildurripe, aurra bila juteko eta jotze joan pelotazo bakoitzen paretea zati bestela. 8-9 kuadroan pelotazo zuzuen zuzena beak hartzeie eta azkenean beak min iteien. Ia ba, zagertatzen da bigarrenean eskerrik asko egoak. Hasi da bigarren jokoa, Zalduaren sakearekin entzun diogu. Saketik segitzeko, zabaletik segitzeko asmoa zuela, eta alaxe egin du. Aurrelariarek kendu eta gero Imanol Lansa jokoan sardadin. Bosgarren pelota ona, jokatzeko nik uste ondo etorriko zaigula. Itxaropen horrekin ekin diote bigarrenari, lehen abizikoa galdu ondoren. Aztertu egin zaio Zalduari eta ezin izan du. Perfecto, egin. Batzen bakie. Bat eta huts. Hori da jokue, Txeroki, hori da jokue. Venga. Garbizeukeik, Aspirozek boti egitea egun behar aukala, Sakerreston. Eta etzekiat hemen Zabaletik Ibonek sakatzonen beti hoixe egitea egunguek, botia egin eztea. Eta ez etzeo, gutziko Imanoli, pelota bat. Normala da berak Imanolek egin barra dio bere joku, behartu hazi, aurrea joan ikusi, obligatzeko, baina urdinek oso ongi. Sakez bigarrena Aspirotek. Astia, atzea zesakatu da ez rebotea jatzen. Nahi zizkion atzelariari eta sartu eginda, baina direkzioa perfecto. ikutu egin du. Eta hortxe bukatu da tantoa. Barrun izen bazan gaina, errebota hortxe aliatuko pelotoi. Aire, ba! Horri erantzun dio, aire Imanolek hortxe da aire sartzeko moduan, altura falta izan zaio, Aspirozek arazorik ez eramateko. Aigera, zuk! Aldabek jautzi eginda, tonto! jodu pilota hori, Antsa. Aire! Aldabe! Aire, bestela, ba! Tu! Aspirotz. Jokaldi jona zen, baina kanpora alde egin dio. Dios, atzea, gundek Aukera paregagoa zen hori egiteko. Zulo hortxe zuen, baina indar gehitxo. Indar gehitxo, emantzeok, oso direzi jogunare, emantzeok. Baina markatuta bakarri nahikoa zin eta indarra emantzeok. Zaldua Zabaletik, berdinketaren bila. Dios! Bai. Ez da iritsi. Kontu, Sakez egindakoa Zalduaren zat. Bina. Venga, no! Joder! Motxela, la hostia! Ez! Motxel Juanak! Etzen erresa hoi, Oso posture, rekorrido oso gutxikin, da oso goitik jo barri izan du eta... Eskarpatan irristatu inde gaina eta... Ibon Zaldua. Tokia badu erantzuteko Aspirozek. Aire, aurrea! Hostia, Ibon! Zaldua. Suave! Ia jo zuen epailea. Kendu! 3 eta 2. Elkarri traba ginez ikusi ditu aurrelariak. Aldabek. Bipar eta indar gehiegiz zabaleratu du. 3 eta 2. Puta. Venga, Guaiga botatzen, venga. Ander muru hemen derazek ere jauzi egin behar izan du. Pelotak joetzezan. Ondo sakatu du Zalduak. Piskotatzea gok, hemen. Berak urrengo pilotaka da. Hetxi. Atento. Normarekin astuz. Naikena. Eta iritsi Imanol. Oi. Vale. Zaldua, ezker horma ikutu. Atento, Sartzea galerazi dio aurrelariari. Hortxe du Imanolek.
Eutsi Azpirozek. Kanpora orain Antsak. Aurrekoa. Laugarrena. Azkeneko barki Cruzodek, venga. Nahi zuten, baina Barki Cruzodek azkena, venga. Lehenengo atea dia unoi? Bigarrena. Bai, oidek hasieran haitu gana. Oidek hasieran haitu garena. Bai. Ne uste bigarren intzizuela tanto batzu segido, Bigarren atea jau. Ba, bigarren ateako jat? Gurea, bia. Bigarren ateza, bigarrena. Erabili ez zeok, Venga, Erabili aurreko hain dia ataka da. Venga. Azkeneko pilota hau, hautsi egin da. Eta beste bat, derrigor atera beharko dute. Zuen lehenengo pelota, Bai, oide. Eta Antsan utxeite hoi bere lehenengo sartu pelota. behar horta. Hola, Ibon. Zehaiena, Presaka egin. Presaka. Batzetik aurrea. Ba. Azpirozen sakea. Ai, sale. Iazulariak hemendik ari dira. Aire, Azparetik bai. ateratzen. Ondo, jarritako pilota Vale. Antsak. Baina urrengoan ez formatu. ¡Dios! ¡Mierda! Aurrekoa. Poco más. Bai. Venga, Sufritzen nahi da, ezintasun horrekin. Jartzea hoi. Ondo jarri du paretaren kontra, baina urrengoan erasoan hasi Ba. denean bote gora. Ez du behar bezala jo, eta tantoa aurkarientzat. Aire, bai! Lehen argi izan dio, aire esaten dionean, bila joateko dela, eta gero ezin Venga, baldin badu, usteko azal. atzeago! Horixe egin du. Antza! Ba! Azpiro, Aire! saldua. Hostia. Boi! Aire, atzeago! Aldabe, gaizto doa oso. Hemen, bale! Bote egin dio zalduari ezin izan du. Hostia! 5 eta 3. Vale. Bai, aurreko pilotak adorran, aurreko jueza goiko sarea jodula esan do. Eta erdiko juezak ez esan dio, eta hor pixko bat akordun jarri barraukea nahi eta nahi ez, aurrekoak ez ematen baldin bado eman inbarrauke, eta horretik zaldua kejatzen nahi zitzaion. Oier Gurrutxaga da, aurreko epailea, epaile nagusia, Ander Murua Mendiaraz. Ba! Sale. Haize izango da, orain arte, Imanol Antza jo duen pilotaka datik onena. Uria. Eta bizi, eman dio, latza hor, gogoa bat zeuken. Askagoz, bai. 3 rebote eta 3 pasa intzizkiek. Gustora gelditu da. Arrulari gorria jo duen. Bortitz horrekin. Venga, sagartu berdi berrez, Izen bazan, kau utziko zia. Bai. Zenbat dio golpi egin. Ze pelotatako du? Bata, bestia, mierda puta dia. Bata? Zer gustatzen? Ez, naiz ma. Bata, erabilita da, behin lengua. Bueno, ikutu bata horreikik, Igual besteat, Beste bat? Ba, ez tia gometzitu. Egile esan behar balin ba. Dale, gomentu. Pelotari biziena dela, aipatu dugu hasi aurretik zalduak. Horixe, atera nahi izan du. Imanolek ez esan dio eta beste baten bila jo du gero. Atzelari Donostiarra. Bigarrena. Vale, hasieran erabiltzen. Erabili, Bi badauzkate, oraindik saskitek atera gabe. Oiek erabili ez zeok hemen. Gozatu pelotan, Imanol. Berdintzeko aukera zalduak. Azpirotz. Kontu. Utzi Imanolek. Hostia, zerre. Eskura eman dio orain. Aire. Ibonek kemeni. Ondo. Bestela. Antza. Atento. Ai. Azpirotz. Ali, Imanol. Ezker horma ikutu. Azte pelota eraman duen. Xabier Azpirotzek. Bai. Aire, bestela. Baldua. Vale. Antza. Aire. Utzin jodu. Aldabek aprobetxatu indarra. Aire, bestela. Handia da botea. Baina eraman. Haze, hiru pilota eraman dituen, tanto honetan. Zeiatzeago. Atzelari urdinak. Antza. Hoi, si no. Aire, bestela. Vale. No. Hau ez. Vale. Pelotak asko jo behar izan dituzte gorriek tanto egiteko, baina azkenean zulatu dute Xabier Azpirotzen
Defensa gogorra. Gorna. Tanto gorra azpirozentzat, eta pilota gor demosatu do, aipatu duna askotan ze pilota zaiek eramateko habilidade dauken. Nola ibiltzen den, katue bezala kantxan. Eta azkeneko gure arrima bindalako, bezala. Zalduaren sakea. Itxigatik, baina pasa izan da. Beste aukera bat izango du. Biletu hain. Aire! Kemen sartu da. Aire! Mensa. Atento, Stoi! Aspirotz. Eso asko luzatu behar izan duan sak pilota hori goi-goian harrapatzeko. Eta orain. Ai! Ez tornatu. Joder! Pilotarekin bat egiteko garaian, eta urdinentzat izan da 6 eta 5. Gurea. Beti boti egin jazte zeok Azpirozek, aideako etzeuk usten pelota bat, Eta nola bai sartu inedi jokun. Anzak. Baita, pixko bat. Venga, kolegazio garri dauta, venga. Eta gaur kontrario oso txarra ideitaten Azpiroz beretzako, pilota bere gesteko postura horrekin. Ez to asmatzen aurra joatea eta boteko ridoitan sartzea ere, ez da... Amenol! Beko postura hortatik eroitzen uste zeok oso ondoitik. Sakea Zabaletik. Azpirotzek, kanpo izango da. 7 eta 5. Hainbestetan aipatu duna, Manuel, hor postura hortan, gerdik postura hortan, ezkerpa eta pixkotu kitezkeo kanpora, hor oso goitiken o azpitik ez bada jotzen, pilotaik askotan galtzen die, leku hortatik. Petritegiko bikoteak irabazi du lehen da biziko jokoa, bigarrenean ere aurretik da 7 eta 5. Ai! Sake luzea lehen da bizikoa Azpirotzek. Ai! Sakez lautan tolortu ditu, falta bat ere badu. Eta zalduak berriz, faltarik ez, baina tanto bat gutxiago. 3. Erremontariko. Denboraldi berriko lehen da biziko jardunaldiko bigarren partida ikusten ari gara. Salkapenean oraingoz, Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. 4 punturekin buru-buruan. Helburu hori dute hemen urdinek, eta momentuz ondo bideratuta daukate markagailua 8 eta 5, epaileak eten egin du partida eta pilotariak botileroen gana etorri dira. Hor, bai, pena. Bai, geixio sartzea. Bai. Aurreko ezkatu egin noire txarrare zuen, baina, uste gore, altura hundik etzien hartu gota. Venga, behi bon, zakia txokotik asmatze hori zart. Ez? Zatik azabaletik azkenian. Ondo zatzeit. Azkenian, behar. Luzexio bestela. Bestela luzeo bat, bestela ja behar gaztezeizkik dominatzen dira. Geixo forzatu jarra bestela. Txokotik leheno gezi ezitzen, nahi? Ez dugu nintzen. Venga, guantxe, degeltu jarreko gara ja, Rota berri hartuko ez? Venga, zapareta. Horra horreko tanto atean Imanol eukiek, beha zabalen eta erdi bipareta zabalen. Pero Imanol ez bota bita ez toga traitzen, Orduan txogon galditu lasai. Venga, Erne, zuk ungi sakatu ezkero, ni joan behar nuke aurrea, porque zaldua se pone atakau. Bai, hiku nahi, total hor atzetik ez dikenduko. Botek ja ni neok. Bai. Me viene a la mano... Berrez, saque, atak, paretean, eta venga, berrez. Venga, Guantxin berdio, tanto pareo, venga. La misma, bai, iguala. Venga, Xavier. Estamos ahí. 8 eta 5, aurretik dira Nafarrak. Eta korriak berriz. Eta barrutik, txokotik ateratzeko asmotan. Asmatzen joan ritmo pixka zarten partidu eta, venga. Ritmo pixka zartzen jo behar hain komodetzek ibiliko atzian. Bai. Erabili gabe? Bai. Bakarrik. Hau da, laua. Eta laua eta irua. Irua. Iru eta lau. 3 y 4. La 5 rota, bat, bi, bai. Manol. Bai.
Zintzan zepelena, irugarren o logarren? Bila gantzeko, lau ustet esan dela. Zepelagoa. Lau, Bai, horretik iduak. Apa, iba. Bida lau. Baina bain sakea ez aldute. Ez, si... Urdinek. Sake nahi, sí. No agua, Ibon. Venga, tiroz, Venga. Pelota aukeratzen sakea beraz okalakoan. Bai, eske be botelleruek esan zen urrunoko sakia, txokotik daiteko eta... Urrengo tantoako, Ja, peloti bintza aukerauta utzidik. Oso zentratu, ja. Hoxe beha, bie. Manol! Venga, que mene. Erdiat, baino gehiago egin dituzte bigarren joko honetan Petritegiko ordezkariek. Xavier Azpirotzen sakea. Pasatzen utzi, Ansak. Bai. Aurrera kemen. Errebote luze izango da. Hostia! Joder! Despistatu naiz. Oso azkar etorri zaio zalduari. Bazpare guna izar motza jatuko izango zuen. Bai. Atzelariak eramateko pilota zela. Ez zegoen prest. Baina nik uste jate Ansak eskatu dio. Hori de jokue, Xabi! Garbi eskatu dio, baina nik uste dut azkeneko momentun uste zula, zaldua bera sartu bertzula. Eta lekue galdu do, berak. Horoztakit ikusiko da, baina apartatu bezala inda. Bai, apartatzea indik. Ai! Gero barkamen eskatu dio, atzelariari, akatsa berea izan delakoan. Azpiroz, zabalean, zaldua. Buska! Ai! Ansa! Oi! Onda utzi dio Aldabek. Aire! Zalduak intentzio zarri, baina... Aurra. Ez du burua lortu. Atento! Hori postura behartuan sartu da. Atzeago, kemen. Lortu dute. Kemen, atzeago eta Gorriek goitik. seigarrena eta orain bai pelota aldatu eta txokotik sakatzen hasiko da. Buruzako atzelaria. Manole! Bai. Bai, eta baingo nor Aldabek behatzela jai pelota txarrak entzea juntek. Irua, Hau gaiztotu ingo zegoan. Berria. Azpirozi eta... Bai, Azpirozek ero ongi esan dio, pixko eta atzea xio, goiko posturakin. Jo, velozidade hortan ez da erresa. Ibon zaldua. Sake ona. Sake ona. Eta bederatzi. Oidek, atento ditan, Hauek ere 16 tantora iritsi dira, bi setetan egindakoak zenbatuta, beraz ez daukate minusen sartzeko arriskurik. Zalduaren sakea, hau ere sakea da. Tanto! Zuzen! Mata beste denatzetik. Venga! Venga, bakarra gaitzata. Kutxo Ibon! Venga. Zuzen! Eta bikote gorri berbizteko onako tanto batzuk, sake sartu eta konfiantza hartzeko bai zaldua berak eta Imanol sake bila joateko ere bai, sake reston bila. Eta ematen du, bi erabakitan, asmatu egin dutela, batetik ze pelota atera eta bestetik zabaletik txokora sartu da. Arkatze, gandu Juanak. Bitik bi, tanto sakez. Hirugarrenaren bila, zaldua. Hostia. Hau ez? Oi! Eskura eman dio Aldaberi. Antxa. Aire! Eutxi! Zuk! Naiko egin du Imanolek. Bastartuko, Ara! Hostia! Bate jo ide! Kemen Aldabek. Puta madre, he tocado la parela, hostia. Golpe atiatzeko, puntakin pareta ukituko zuen. Pareta ikutu diat. Venga, va! Venga! Orduan, golpia zaintzen. Desekin ibrautzen jo. Iruna, bosna eta bederatzina, bigarren joko honetan. Partidan sartu dira. Aburuzakoak. Sakea da ere, Ibon, sakea, lautik iru. Bai, hau pasa jungoan seguruna, Baina, duda hortan. Hostia! Zintziute vuelta emanola, venga. Joder. Aire! Ahí va. Frantesa ikutu denean, arraro atera da pilota bertatik. Zuk! Zaldua! Aire! Sartu, Kemen.
Bipareta motz-motzean. Lupe egin behar izan du. Aurrera zikoala Kemenek bestela harrapatuko zuen pilotak. Más atrás me tengo que Da ez da, beharrain ez zabaldu, Motx atea zaio eta txapagain gainentzelako horreatik, aldabek ez doi lortu sartzea, baina Bipareta, gero berak gesto nola indun gerriek gehiago sartzekoa. Eta azkarra izetek eta denboraik ezartako, Oida. Ez errebesako postura jartzeko, eozak gauza iteko, 6 tanto jarraian daramatzate gorriek. Zalduaren sakea. Aire! Antza. Aire! Azpirotz. Zuzen atera da. Txeroki, mucho! 10 eta 11. Ze pilotazo atea duen, defenditzeko pilota. Gaina, belauna lurrea botaz usteatik gabe jola golpia eta paeta hartu dik. Txusen azpitik, eta frontise baino lehen ezkerpa eta ukituta nola sartu den. Lase, remontatuta eta barrua. Zaiena, Bai. Ama no, loaina igatxiketa! Gurea, oide, biarren, bai. Bia. Altura geixio, Zaiena! Nafarrak berdinketaren bila 10 eta 11. Sakea zabaletik Azpirotzek. Aurrea! Antza, erasoan hasi da. Eraman Azpirotzek. Kontu, kontu! Atzelariak eskatu arren, Antsak bera jodu, Bipareta luzea. Eraman Azpirotze, bila doa Imanol. Lehen da bizi frontisa ondoren ezkerpa eta hau ere, bai. Haze, 3 pilota eraman dituen. Uitziko atzelariak. Zalduak ez du armatu hor, aukera eman dio Kemeni. Agintzen aurkariak azteko. Zalduak jaso. Atento, aine! Puta! Bote handi egin dio. Kontu Kemen! Azpirotzi. Aire! Kemen. Zaldua. Antona jokatzen ari dira. Azpirotz, orain arte defentsan, orain erasoan. Hostia! Eta berak egin du. 11. Osongi etxitako, horta joan da kostadu-kostadutik. Bargazak, Imanoleziote zerrin. Merito handikoa, Azpirotzen azken tanto hau, Txeroki, bale. Garai baten hor 7 erdi sortzia jundakon atzelaiak beti juteguan pelota altxau eta 7 erdino gurutzatzea. Tio, baina guain jokua aurrelaiek kendu errazeo nolabait eta txapagaina. Lau puntu bildu behar dituztela entzun diogu Kemen Aldaberi lehen da biziko seta bukatu eta gero ez zietela setik egiten utzi behar aurkariei eta hori da une honetan beraien helburua. 2 eta utzi irabaztea 4 puntu eskuratzeko. Azpiratzen sakea. Hau ere, bai. Nola kizkurtu behar izan besoa pilota eramateko hauez. 12 eta 11 Antsaren tantoak aurretik jarri ditu berriro. Aburuzako ordezkari. Atzen geratunak. Atzen geratunak, txoroa. Sakerrestoan, Aurrea humanitzen. Bai, hortxe zarantza egin duela ikusi dugu. Atzea inditun 2 pauso horiek aurre egin balitu, haide jotzeko muntzin pelota hoi. Da, artista da pilota klaseik ematen, horren aurretik eman dunare zen meritu, Oso zaila. Aiena, motelagoa. Partida parekatzeko 3 tanto behar dituzte Antsak eta Zalduak. Apa! Eta sake hona izan, Aldabe, Antsa. Atento! Buska, boi! Zaldua. Bai! Ondo sartu da Orkemen. Eraman Zalduak. Azpirotz. Boi, zino! Gurutzatu eta errebotera. Zalduak eskubizezi. 12. Eta berriz osongi Azpiroz, hor ikusten zuen pasatzeko pilota zula, eta garbi nola altxatu dun, Antsa ikentzeatik. Bargazak Imanoleziekan ezerri horrek. Earki neurtzetxik, bere indarrak eta leku bat, eta posturia pelotien nola datorren. Aure atzea jutea. Antsare atzea jutea. Hostia. Venga, Ibon. Venga, Grazie, bota. Ditu. Venga, onda izata. Venga. Poizio polita. Ai. Buena. Ai. 3 tanto egiten dituen bikoteak eramango du. Venga.
Bigarren jokoa. Nafarren kasuan, partida bera izango litzateke. Gipuzkoarrek irabazten badin badute. Hirugarren setera jo beharko lukete. Azpirotzen sakea. Salduak eraman. Hansa. Ondo jetxitakoa, erradita eta indar gutxirekin. Erkariak urruti zeudela baliatuta. Asko balio dut tantoa, Bai, asko. Seten gara jontan, irabazten baldin badue, berriz partidu hortxe iriki hartzen du eta... Eta eskumuturre harraken botai gaina, arriskatu gabe, indarri gabe, markatuta bakarrik. Aienak hemen! Amairu eta amabi. Zaldua. Apa, eskuzkoa berri. Aire! Aire! Barrura ingo du pilota horrik eta tanto izango da. Amalau eta amabi. Azken bitantoak Imanol Hansak behartzuen garailean egin ditu. Eta oso ondo etorri zaizkio bikoteari berdintzetik oso gertu jartzeko. Saker estoa, nahi hemen, venga. Venga. Venga, Zalduaren txakea. Imanol Bila. Barruan txikitzera joan da, eutxi, Azpirotzek. Buska! Zaldua. Aire! Aldabe. Solo! Vale, Imanol. Imanol. Atento. Pelota reza. Boi! Azpirotz. Atzere eskatu arren, bera sartu. Azpirotz paretaren bila. Aire! Boi! Aldabe. Maestra! Atento hain! Solo! Azpirotz eta Hansa. Amabost eta amabi parekatu dute partidua eta orantxe ikusten ari gara Imanol Hansa. Bai. Hoize esan behar nuen aurre hartu jozu. Horre Hansa egitazko Hansa hoize izan du da. Pilotaka sartuzta erritmoa jarriz. Azkeneko tanto ontan jarri duen ritmoa bat eta bestean nola irabili ditun. Baino. Gara, harri izan dut tanto hau. Aguanta, baino hangan aktibo. Zer portauden, irugarren gozeta. Danak izorratzen, nahi zait. Hostia. Hankak atento. Venga, Nol. Venga. Sailkapenean, joskak izango dira, ez baitute bibikotek 4 punturekin bukatuko, ez eta punturik gabe bibikotek. Batek 3 bilatuko ditu, hemen 3garrena irabazten duenak eta bestea batekin geldituko da. Beraz, bikote batek 4, besteak 3, besteak 1 eta besteak 0, lehen da biziko jardunaldia bukatu eta gero. Botileroak Igor Sarasoa eta Oskar Urrutia, pelotariekin, hitz egiteko prest. Vamos tú, gato. Partida 5. Partida 5 y sacamos Txeroki, lasai. Venga, saiatu erdio, Hansare gehiago kentzen. Venga, altura gehiago manten. Bai. Ongi, hainitzen da bote egiten da kenduta, bote egiten da kenduta, azken egotan hartu ziedenak. Zion gehiago, altura gehiago manten, porque... Baina Hansare gehiago pio sartzen, eta ordu mila gehiago dintzen. Saiatu erdi bere kentzen. Venga, baina, bostan toitu, venga. Sake horrekin. Venga, lehenbiziko bi tanto, nioa. Ze hainak, izona, ze hainak. Sartu gehiago, oin atzen du. Partida 5, venga. Oin boste edo. Taka diruko laukuekin partidu bukatze bat zeugean. Ez etxi horrekin, Beak horretik aste badiare, lasai. Eta bi iruko takatakin. Ez da gizerra. Horretik gan. Txingo jote. Egontxe, esate da. Enchufauta zita. Venga, ondo aia izan. Ontxe partidu ontan erditik aurra ez pixka jokatzen. Ordu eta da, ritmoa jartzen joken nien behak. Ritmoa jartzen joken behak ez dik igual jokatzen. Ba, ikustet. Askoz, mucho bai, baina askoz gehiago entregatu doi. Ontxe tege, honen asko horretio egin da, venga. Amabi tanto egin dituzte Aldabek eta Azpirozek orain, aurrekoan 9 Hansak eta Zalduak, beraz, sakea, 3garren set honetan, bikote urdinari dagokio, nahi duen pilota aterako du, Xavier
Azpirotzek eta horrekin ahaleginduko dira hirugarren seta aurkariak, baina hobeto jokatzen. Lehen Helenak Igor Sarasorekin hitz egin du, orain aldamenean Oskar Urrutia dauka. Bueno, zagertatu da, Oskar, bigarren set honetan, 5 eta 9 ere izan zarete aurretik. Aurretik jundia, minio gero Hansa, bueno, gero zalduak sakature hon gindu, eta orduan ja Hansa gehiago sartu da pelota, eta hor harrapatu dute, eta pasare bai. Bereziki, Xabi oso sarri ikusi dugu orain. Bai, bueno, beti bere buruari asko eskatzen dio Xabik, eta guain gunezto berak ustezun aina asmatu, eta orduan horregatik, pixkat, aserra jatzen da. Hirugarren set honetan, sakea zuena da, garrantzitsu izan daiteke, 5 tantora izan da. Nizan diot, sakeak entzen aldion, eta gero aldabek pelota on hartzen badu, bebinen saiatu Hansari pelotak entzen. Eta atzera, atzera tagatzen duten, eta irabazten dugun. Ia ba, ze gertatzen den hirugarren eta azken set honetan, eskerrik asko, Oskar. Partida berdinduta, 2 punto daude jokoan, irabazten duen bikoteak, 3 pilatuko baititu eta bakarrarekin geldituko baita irabazten ez duena. Postera, azkeneko seta, Azpirotzen sakearekin hasi dira. Aire! Aldabe! Aire! Baezela! Etxi Gornietarrak, gora! Azpirotzi, lehen da biziko tantoa. Venga! Uria! Aburuzako bikoteak. Bai, bizi mantzeo gantzak eta hor sestua jarrita bakarrik eztek, pixkat direzilua eutxin bertzaio pelotea hor. Da, eta gorputze bate sartu gabe gaina, beso utxekin. Gora alde indio pilota horrek. Bakarri postoria jarri zeu. Zaldua, igarren dekoan ondo sakatu du. Usteko esan dio Xabik bazekielako pasa izango zela, norabide egokia zeraman. Hormatiko sogertu. Baina metro beteko okerra zeukan. Eta beste aukera bat izango du orain. Atzelari donostiarrak. Zaldua! Aire! Nola baitz sartu da. Atento! Aldabe! Boi, sino! Hansa, okoan sartu nahian dabil. Stoi! Bai, bai! Ere bai, baina Kemenek eraman. Oi! Zaldua! Baina, sartu barrua. Atento! Azpirot. Ies egindakoa, baina tanto. No me jodas! Soy suertia la hostia. Eta kanpoa zila bat entzune, jodun posturan. Baina gero efektuak nola sartu den. Eta kentzea. Zabi, ez da berri di? Kentzea. Bat, zeu berrie. Probatuko jaz? Probaza. Berrie. Bakarra gelditzen da. Berrie. Lau zenbaki duna. Berrie. Beste guztiak erabilita daude. Nagazioz. Berrie zaude. Zein? Laua, ez dakit. Venga. Venga. Laua. Mutela. Motela dela. Lauarena, atento hasieran, baina horro jodizia daula. Hartzen du. Eta gitorkaria gainatu egin nahi izan duen edo ala iruditu zaion. Azpirotzen sakea. Sartzeko modua baduan, baina jokaldi egin nahi izan du eta... Altura pixka falta izan zaio. Indarri gabe, matezio bat. Bate indarri gabe. Hoi pilotan azpin sartu darregoa zen. Bai. Oso aurren gelditu zaio. Aurren gelditu zaio. Gol! Azpiroz berriro min egiteko asmoz. Sakearen bitartez. Bai! Sartu da Hansa. Aldabe. Bai! Errebes ezeraman Imanolek. Kemenek errebotera. Zaldua. Bai! Atento, Azpirotz. Boi, sino. Tonto! Etxi huitzikoak. Imanolek utzi Zalduari. Barruan izango da justu. Buska! Hansa. Bestela! Eraman pelota zaila zen arren. Aldabek.
Imanol jokatzeko dago orain. Bote txiki egin dio eta kanpora. Bai. Una más siempre, Txeroki, venga. 3-1. Baina ze ondo defenditze den bikote urdinak, bat zabalea eta nola gestean azpiroz pelota horta, Oso ongi molatzen. Honek asko balio zin, Venga. Una más cuesta la hostia. Honek asko balio zin, Venga, Venga, ahora aprovechamos el saque. Venga. Venga. Venga, bitan tozer die Txeroki, venga. Animo. Txoin. Okale indieta. Azkar itzuli dira katxera, eta entzun diogu. Azpiroz Zinok presei jarri behar. bolak igotzen ari zaizkiola edo. Segi berdinaki. Eta tensioaren... Hostia, indarrik jartzeko ere. Lasai, venga, bitanto dieta. Venga, Ongi sakatu eta bukoko edaz, venga. Dena Xabi, sakea, guain. Imanol Lantza ardurak hartzen ari da azkeneko tantoetan, ez da izkutatzen ari, baina aurreko tantoan ez du nahi adina bihurritu paretaren kontra eta gero Azpirozek berak jokatu du. Nabarmena dira keinuak, Bai. Hankapunte paretan iskinen jarrita, hor luzak eta egiten nahi zen. Ernek hemen, Bega, Xabi. 3-1, Petritegiko bikote aurretik, beste bi tanto behar dituzte. Atento aurreaga! Garaipena berresteko. Ondo sakatu du Azpirozek, aukerako hautzi dio orain lagunari, hemen... Ez da iritsiko Antzarena. 4-1, lau aukera izango dituzte. Lehen da biziko partida irabazteko. 3 puntu eskuratzeko. Hay que acabar, venga. Hay que acabar, Txeroki, venga. Urdinek aidien bezala eskura du, Egi esan, eta gorrik aldapagora, baina, bueno, erremonten bakiu, zer dien, 3-4 tanto, eta eusen gauz gertatu itxeke. Azpirozentzat txaloak, utzi egin behar izan duan sak, saldua. Azpirotz. Boi! Aire, bestela! Saldua. Atento! Ondo kendu dio aldaberi. Imanol Bila. Oso aurrean. Ondo jarritako pilota. Eraman, beste bat emateko aukera. Oraingoa luzeagoa errebotera. Xabi. Stoi! Niemen! Ansa. Ondo erremontatu gabekoa izan arratik. Behartu egin du Azpirotz. Saldua, hortxe dukemenek. Eta bukatu da. 5-1 irabazi dute, 3. jokoa Nafarrek. Eta 3 puntu dituko dituzte Oskar Urrutiaren mutilek. Bakarrarekin gelditu dira. Ansa eta Zaldua. Bigarren jokoa. Atera dute mailarik onena. Izan, marka iraulia alizateko. Oskar, ez dela dorarea. Nik uste bikote urdinek behainen joku ondo letu dela. Anzan kontra inbertzela eta anulatu pizkat. Bigarrengo zeten Anzan sartu ala esan du joku, baina nik iruditzak urrutiek esan duen bezala Zaldua esaki ginen esmatu honen. Buelti etorri dek, Bai, egi esan, ezin, bere joku ezin eman ez, Ansa ibili da, gero momentu batzutan ikusi du, bigarren setai buelta mandionen, baina... Izkin gemeloak? Zeuan. Bueno, India egin beharreko. Bueno, Ansatare ez ditu eskutxik gelditu eta zeo ze. Nahi zuten saririk ez dute lortu, baina okerragoa izango zen punturik gabe gelditzea, eta bigarren seteko une batean, 9 eta 5 galtzen ari zirenean oso litzekerena zen, une horretan punturik gabe gelditzea. Azkenean bat errekuperatu dute, eta 3 helenak aldamenen dituen 2 pilotariek. Bai, hemen ditut irabazleak.
Bueno, bigarren setaren amaieran Xabi oso asarra ikusi dugu, orain irrifartxu. Asko, denbora gutxian asko aldatu dira gauzak, Xabi. Bai, denbora gutxian hemen asko aldatzea, ezta? Ikusia bigarren setean aixe joan gal, bueno, aixe ez, baina 9-5 joan gala irabazten, da buelta eman digu esakeakin, eta nik uste hori hobetu behar dula, ezta? Esan dugu hasieran pareja potentea ginela, eta hor pixkoat utxe egin dugu, baina bestela nik uste primera jokatu dula. Ba, Ikemen, esan dugu partida hasi aurretik, lehen jardunaldi honi hasiera eman aurretik, bueno, arriskuak ez hartu beharrak zenituela, eta bueno, lehen setean eta hasieratik oso bizi eta oso indartsu ikusi zaitugu. Bai, egia esan, pelota bizik gustatu zaizkit pilotak, ongi aurkitu naiz. Lehenengo 5 tantotan, kosta inzait pixkat jartzea, entrenamentutan pelota lehorrago xeokin ibiltzen gara, eta azken ritmo hartu diotenean, bizi atatzen zitzaien pelota. Gero Xabikin oso ondo ulertu naiz, bigarren set hortan zalduak saiekin pixkat min indio, Ansare jokun gehiago sartzen hasi da eta min indio, baina, bueno, azkenen Azpirozek sakekin asko asmatu du, asko kendu dio, eta azkenen desenpaten irazin du. Bikote oso sendoa osatu duzu eta defentsan ere lan aipagarri egin duzu, Xabi. Bai, esan dako, ez da, nik azkeneko setan ere, ez da gita ikutzen, baina ja bisik egemelak hortxe justu nituen, Oskarri urrutia esan diot, eta, baina, bueno, nik uste du, hoxe, gogoa gehiago izan diela, ez da, irabazteko gogoa gehiago izan diela. Bueno, haze hasiera, txapelketari 4 puntu ez dituzu lortu, 3 setetan nagusitu zaretelako, baina 3 puntu poltsikoan dituzu. Bai, txapelketa hola hastea oso garrantzitsua da, gaina aurreko urten Larrañagakin partidik honin erazi, gaur partidu garaipen batekin hastea oso pozgarri da netzako, eta martxa honetan seitzen den. Animoz gainezka itzuliko zarete Galarretara bigarren jardunaldian. Bai, batea entrenatu beharko, bueno, ez egit, igual okerrego izango da batea entrenatzea, ez, baina bai, berriz martxa hartu beharko, eta, bueno, fizikoaki nik uste dut ongi gaudela, bai kemen eta baini. Pixko bat enkantxatzea, gehiago enkantxatzea, eta nik sakek, eta nik resto hobetu. Bueno, behintzat, lanean segitzeko ere, beste animo batekin. Zorionak biai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ordu bete pasatxo iraundu, lehen da biziko jardunaldiko bigarren partidak, zenbakiak oraintxe ikusiko dituzue zertan izan diren. Ansak 12 tanto egin ditu, Aldabek bat gutxiago, galdutakoak bat gehiago Gipuzkoarrak, Nafarrak baino. Atzelariak zalduak 8 tanto egin, Azpirotzek 17, horietatik Sakez 5. Jotako pilotak adak, 317, 103 Azpirotzek, 81 zalduak, 74 Ansa bigarrenak eta 49 Aldabek. 71 minutu eta 15 segundo iraundu neurketak. Sailkapenean, Goikoetxea eta Barrenetxea 4 punturekin gelditu dira, bigarren Aldabe eta Azpirotz 3rekin, Ansa bigarrenak eta zalduak puntu bat dute, eta punturik gabe partida bat jokatuta, Urriza eta Martirena. Hemen txamaitu da beraz, erremontari berriaren lehen da biziko jardunaldia. Gauza garbi, eskerrik asko, Manuel, Iñaki. Eskerrik asko. Elena, eta datorren astelenean, ordu berean, hemen Euskal Telebistan 10:25 galdera erremontariren bigarren atalarekin etorriko gara. Datorren astelen arte, ondo izan erremontazaleok. Gabon pasa!